Bai, zenbatian? Hainbestian, eta dirutzaren truke salduzun oilarra. Eta hiru anaiarrebak zakua bakoitzak hartu, diruz beteta, eta txipitapa, etxera itzuli zian. Eta geroztik, pospozik bizi izan zian. Eta alabazan, edo espazan, sardadilak alabazan, eta atera dadila zure herriko plazan. Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Donostiako Udalaren laguntzarekin ekoiztutako saioa. Informazioaren aria, naiz irratia, begi lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Janren Etxegarai Baionako alkate izaten jarraituko du Ipar Euskal Herria zerbait gehiago abertzaletu delarik. Aurreikusi gabeko Iriarte eta Etxetoren ezkerreko aliantzak ez ditu behar beste babes eskuratu, aldiz aldaketak heldu dira, Biarritz eta Kanbora, Serge Blanco eta Peio Etxeleku izango dira bi herri hauetako auzapez berriak. Egoi Belategi, egunon. Egunon Peio, egunon entzule guztiak, lehen itzuliko botuekin alderatuta Etxegaraik abstentziotik eta agian eskuin muturretik ere babesa jaso du. Ezkerreko aliantzan, itxuraz ezker jakobinoak ez du abertzale batek gidaturiko hautagaitza babestu nahi izan. Hala ere, bigarren itzulian leian egonda bide berri bati ekiteko oinarri ezarri dela uste du Iriart alkategai abertzaleak. Idurizen zaut hor, hasi ditugun gauzak hor, edo ezagri sortarazi ditugun hasi horiek, zerbait emanen dutela goizara behant Baionako hirian. Ziurtzat ematen dute denek Peio Etxeleku Kanboko auzapez izendatu berriak elkargoko gideritza daukala helburu nagusia. Euskal Hedabideen aintzut saioan ez du aukera hori, bai ezatu nahi izan. Et puis les Biarrons ont montré qu'ils voulaient du changement. Hala ere, Janren Etxegaraik Baionako alkatetza berretxe izanak dezente zeilduko dio aukera hori Kanboko auzapez jeltzaleari. Ikusteke dago ezkerreko abertzaleek ere zer autu egingo duten EHBko Txomin Kasteitzek hauteskunde gauean gaia hitz egiteko goizegi zela zioen, baina Eta ipatuko dugu ere prezioak jada oso altuak ziren, baina Trumpek eta Netanyahuk Iranen aurka abiaturiko gerraren ondorioz elikagai batzuen prezioek gorakada nabarmenak jasan dituzte, eta zaila da bereiztean noiz izaten ari den igoera arrazoitua ala enpresa handiek sustaturiko espekulazioa. Prezio lehiakorren gurutzat dute askok Juan Roch merkadonako jabea, baina haren proposamenek beren interes propioekin dute zerikusi gehiago bezeroen poltsikoerekin baino. Estaríamos encantados del IVA cero. En esto nos encantaría que mañana tanto el gobierno español como el gobierno portugués decretasen. Bada duela pare bat aste elikagaiei bezakentzaren alde egin zuen Rochek bezeroen aldeko ustezko neurria delakoan. Baina elikagai guztiak ez dira oinarrizkoak eta guztiek ere ez dute zerga bera ordaintzen. Rochen proposamena janariaren zergapetzeari buruzko aldarrikapen aurreratuenen aurkadoa osasunarentzako kaltegarriek diren elikagai industrialei lehiakortasun handiagoa emango liekelako jada garesti dauden elikagai freskoen aurrean. Testuinguru honetan ere ezinbestean esan behar dugu, Iranek hormutzeko itsasartea erabat ixteko mehatxu egin duela, Ameriketako estatu batuek Irango zentral elektrikoak erasotzen baditu, itsasartea itxi eta horrela mantenduko dutela esan dute zentral elektrikoak berreraiki arte. Teheranek momentuz mehatxuei aurre egin die, bereziki Israelgo hegoaldea bombardatu du 303 zauritu eraginez Dimona eta Arad herrietan. Honen aurrean Benjamin Netanyahu lehen ministroak laguntza eskatu dio nazioarteko komunitateari. And I ask the leaders of the world, the leaders of the free world, the leaders of the moderate states, what more are you waiting for? President Trump has correctly said that Israel, the United States and Israel in this great partnership, we're fighting the battle not only for ourselves, but for all of you. And he asked a simple question, where are you?
Eta gurera itzuliaz esango dugu, Pasaiako segadako biktimei omenaldia egin dietela igande honetan Azpeitiko plazan. Aitortza ofiziala heldu arren, Arantxa Senideak justizia eskatu du. Eskatzen nun, ebiziko partiutan, pixka deskontzen. Eta hauek, Alize Sagardui eta Nara Gaminde dira 2026ko emakume Masters Cupeko binakako txapeldunak. Entzungo ditugu berriz. Partiutan, pixka deskonzentratu ez dela gonditzala. Bueno, aietu finalera lortu iraztea eta oso kontentu. Azkenean, sufridin dugu. Olatz badana asertaten hasi da eta apur bat larritu gare, baina, hogeta igarrena lortu dugu eta posik. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepide daukenez badu nabarmentzako jazorarik egoi? Pegi gogora ekarri behar dugu, duela ordu bete inguru istripo eman dela hainbat ibilgailuren artean, Arrigorriaga parean, A8 errepidean eta Irunerako norantzan, herri bat istearen ondorioz dagoeneko 7 kilometro ingurukoak dira puntorretan autopilaketak. Ados, adibili beharko da bertatik igaro behar izanez gero, eguraldiari dagokenez, esango dugu, eguraldia apur bat kaskartu zaigula eta lainoak nagusitzen ari direla, xetasun guztiak, Ikerri Barluzeak. Asteari ekiteko eguraldiak egonkortzeko bidea hartuko du. Goizean hodei askorekin hasiko da eguna Kantauriar isurialdean eta bertan tarteka eta hemenka euri zaparrada txikiren bat edo beste emango da. Ezer handirik ezala ere leku askotan ateri egongo da eta eguerdialderako gainera erabat atertuko du. Ego isurialdean aldiz ostarte zabala nagusituko dira goizan goizetik eta giro argia izango da. Eta arratsalde partean lurralde osoan eguraldi eguzkitsua nagusituko zaigu, naiz eta ipar partean tarteka hodei batzuk agertuko diren. Iparraizea nagusi izango da egun guztian zehar, tarteka bolada biziren bat utziz, bereziki kostaldean eta ondoren Ebro bailaran. Temperatura minimoek eta maximoek aldiz antzeko baloretan jarraituko dute, minimoak 1 eta 8 gradu bitartean errendituko dira, eta barnealdean eta alto xamarra duen lekuetan eta ospelak diren lekuetan izozpuntu bat ere izango da. Maximoek aldiz, ipar isurian 12 eta 15 gradu bitartean joko dute goia, eta ego isurian 10 eta 17 gradu bitartean, temperatura maximo eta freskoenak, ohikoa den bezala, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz Erriberan. Edeltei etxea teknikan, martxoak 23 da astelena. Baionako alkate izaten jarraituko du Janren Etxegaraik Ezkerreko aliantzari irabazi ostean. Biarritz galdu du eskuin tradizionalak Serge Blanco errugbi jokalari ohiaren mesedetan eta kanbon Peio Etxeleku jeltzalean nagusitu da eta bokalen lehenbiziko aldiz Ezkerreko abertzalek babesturiko zerrenda nagusitu da. Ipar Euskal Herriko bigarren itzuliko hauteskundetan Baionan zegoen dema nagusia lehen aldiz bat egin zutelako Alderdi Sozialista Frantziarraren ingurukoek Ezkerreko abertzalekin Jean-Claude Iriart alkate izan zedin. Ez da aldaketarik izango ordea eta Janrene Etxegaraik jarraituko du Baianako auzapez izaten. Lehen itzuliko botuekin alderatuta Etxegaraik abstentziotik eta agian eskuin muturretik ere babesa jaso du. Ezkerreko aliantzan itxuraz Ezker Jakobinoak ez du abertzale batek gidaturiko hautagaitza babestu nahi izan. Dena den bigarren itzulian lehi egonda bide berri bati ekiteko oinarri ezarri dela uste du Iriart alkate gehi abertzaleak. Idurizen zaut hor, hasi ditugun gauzak hor, edo ezagri sortarazi ditugun hasi horiek, zerbait emanen dutela goizara behant Baionako hirian. Miarritzen izan da bigarren itzuliko aldaketa esanguratsuena. Ideologikoki zarrak berri, alkate berri ere, zentro eta eskuinaren artean kokatzen delako, baina eskuin tradizionalak alkate makilak galdu du Serge Blanco errugbi jokalari ohiaren mesedetan. Et puis les Biarrons ont montré qu'ils voulaient du changement. Blancoren zerrendan den Peio Abeberrik aldaketa gogoa katalizatzeko gai izan direla nabarmendu du garaipena erdietxe orduko. Miarristarekin lan egin dugu, hitz egin dugu, eta azkenean miarristarekin hitz egiten duzulaik, hori emaitza hori baduzu. Baionan lortu ezena, auzokoa duen bokalen eman da. Ustekabean abertzale eta ezkertiarren aliantza gaiendu baita, Mathieu Horn izango da alkate berria, EHB-iren babesa izan du zerrenda honek eta aldaketaren garrantzian nabarmendu du Gabi Mueska zerrendakideak. Bistan da plazeraz eta lan anitz egin dugu azken urteuntan, eta uartzea azkenean herriko jendea guri konfiantza egiten duela, gauza biziki importantea da, eta
Donibane Loizunen, sorpresa bigarren itzuli bat izatea bere izan da, baina emaitzan ez, babesak pixka bat kamustuta, baina Jean-François Irigoyen eskuindarra izango delako berretzere auzapez. Azkeinen, Benedikt Luberriaga zentrista izango da alkate, baina gertu izan du oso ezkerreko abertzalen zerrendaburu Elorri Manterola 4 puntu eskasera. Urruñan lehen itzulian antzeman zitekena gertatu da azkenean eta ezkerreko abertzaleek alkatetza galdu dute Sebastian Etxebarne zentristaren mesedetan. Biziki konten naiz, konten gara, pozik, izan dena, eta lana badugu guai, Kanbon aginte makila galdu du berriz Christian Debezek, Frantziar parlamenturako hauteskundetan EH-ko Peio Duforen aurka galdu zuen lehia, orain, udal gobernuan bide lagun izan zuen Peio Etxereku jeltzalearen aurka galdu du. Kanborrek ulertu dut zer zen gure proiektua, zer zen gure joka moldea. Maulen ezkerra da nagusi, Luila Badot komunistak eutsi baitio karguari eta bigarren indarra Euskal Herria Baik lagundutako hautagaitza izan da. Endaian aliatuak aldatuta, baina alkatetzan segituko du Kotxe Ezenarrok ezkerreko abertzalen hautagaitzak igoera nabarmena izan duen arren. Arbonan jarraikortasuna irudikatzen duen Guillaume Fouquet izango da, alkate eta beskoitzen karguari eutsi dio Pascal Jukuk. Eta ezkerreko abertzalek lehen itzuliko garaipenei alternatiba izateko potentziala gehitu diote bigarren itzulian bokale aldaketaren arlora eraman dute eta indartsuak geri dira Endaian, Maulen, ala Kanbon, besteak beste. Jon Telleria. Ipar Euskal Herriko bigarren itzuliko hauteskundetan Baionan zegoen dema nagusia lehen aldiz bat egin zutelako Alderdi Sozialista Frantziarraren ingurukoek ezkerreko abertzalekin. Jean-Claude Iriart alkate izan zedin. Ez da aldaketarik izan gordea eta Jan-Rene Etxegaraik jarraituko du Baionako auzapez izaten. Esperotako izan arren, Urruñako alkate makila galtzeak lausotu du tokiko hauteskunde hauetan ezkerreko abertzalen bilana. Orain 6 urte aldakete historikoak lortu zituzten abertzaleek Lapurdiego aldean. Orain lehen itzulian Ziburu eta Biriatuko agintari eutxiarren Urruñakoak ihes egin die. Lantaldeak babestuta alternatiba gorpuzten jarraitzeko lanean jarraituko dutela nabarmendu zuen hauteskunde gauean orain arte alkate izan den Filip Aramendik. Gaurko egun hau da pasai bat bakarrik, geroari buruz egituko dugu eta 6 edo 7 urten buruan hor izango gira berriz. Nola interpretatzen dituzu emaitza hauek? Inolaz espero ezin zitekena Baionan ezkerreko abertzale batek gidatutako hautagaitzak alkatetza lehiatzea zen. Aurrez ikusi gabeko aliantza batekin, Jean-Claude Iriart abertzalearen hautagaitza babestu dute euren jarrera jakobinoagatik ezagunak diren Henri Etxeto eta bere ingurukoek. Ez da nahikoa izan Jan-Rene Etxegarairi aginteak entzeko, baina Iriart berak ireki den bide berrian nabarmendu du. Sortarazi ditugu nazi horiek, zerbait emanen dutela goizara behant Baionako hirian. Baionatik bertan, bokalen Ipar Euskal Herri guztian azken urteetan nabari den joera baiestatzera datoren emaitza lortu dute ezkerreko abertzaleek. Bere babese izan duen hautagaitza ireki batek lortu baitu alkatetza. EH Baik Baionan garaipena lortu ezarren, izandako emaitzak nabarmendu ditu. Txomin Kastetxe bozeramalea Euskal Hedabideen saio berezian. Ustez oartu bergira, Baionan ezkerreko abertzale batek bigarren itzulian 140 egiten duela. Norkori pentsa zezaken dola 15 urte, dola 20 urte. Baionan ez ezik, abertzalentzat horren zaila izan den Baiona Angelu Biarritz hirigurunean ezkerreko abertzaleak lortzen ari diren aurrerapena nabarmendu du Kastetxek. Bukalen lehen aldiz irabazi du ezkerreko abertzaleak berren dituen zerrenda bat, beraz hori historikoa da. Bukale irabaztea. Oruak behaben, oruak emaitzak bizki positiboak gira, Bukale ez gain, ipatutut Baionan, ezkerko bertzale batek uneko berrogei egiten dola bigarren itzuli batean, lehen hasten ipatu gen hori Angelun, emaitza honak egin zutela bertzaleak, eta hori miarritzen ere bai, ezkorren zerrendak emaitza honak egiten du. Orain 6 urte ikusiarazi zen alternatiba hori indartuta atera da tokiko hauteskunde hauetatik ere. Endaian adibidez, Kotxe Ezenarroren eskutik abiatu zuten abertzalek legegintzaldia, ondoren honekin apurtu eta Alderdi Sozialistari lotua izan den hautagaiak eskuinaren babesa bilatu du azken hauteskunde hauetan. Abertzaleak ageri dira orain alternatiba bakar gisa. Letizia Navarron, Endaiako abertzaleen alkategaia. Ez aski alternatiba izaiteko, baina oso pozik gira. Begiratzen baitzugu zenbakiak, kriston urratsa indugu, joan den asteko urratsa ere gehiago egin dugu gaur, eta helburua zen ere bai, eta orduan pozik gira emaitzarekin. Ez aski izan lehenak iristeko, baina uste dut gizartean, Endaiako gizartean zerbait gertatu dela. Maulen ere ez da aldaketarik izan agintean, baina bai alternatiban, abertzaleak agiri baitira horri indartsuen. Beñat Elkegarai alkategaia.
Galdu dugu, beste behin, mena galdu dugu, bena bon, emaitza askiguna duk, euneko hogeita amabost, bildu ditugu 611 botz, ez ginezun sekulan egin olako emaitza. Azken urtetako joera baieztatu eta uspo berri batekin irten dire itzordu elektoraletik ezkerreko abertzaleak. Lehen itzuliko emaitzak dira horren erakusgarri. 35.000 boto pasatxo izan zituzten, orain 6 urte baino ia bikoitza. Eta bere eskutan dira Ziburu Senperu Uztaritze eta Dona Paule, besteak beste. EH bai da Ipar Euskal Herrian alderdirik handiena eta elkarregon ordezkari gehien dituna, beraz naturalki EH bai hiri dagokio ezkerreko lidergo zauri hartzai Ipar Euskal Herrian, bai. Lehenbiziko bi itzuli hauen ostean hirugarren bat ere izango dute Ipar Euskal Herriko tokiko hauteskundek elkargoaren osaketari dagokiona. Zehazki apirilerako espero da Euskal Hirigune elkargoaren lehenbiziko bilkura eta hain zuzen nabarmentzekoa da besteak beste lehen aldiz eskuin muturrak ordezkari izango duela. Baionako zinegotzi kargua lortu duen Pascal Leslier izango da elkargora helduko den lehen hautetsi ultraeskuindarra eta ziurtzat ematen dute ere denek Peio Etxeleku kanboko alkate izendatu berriak elkargoko gidaritza duela helburu Euskal Hedabideen elkarlan saioan hori berriz ez du baieztatu nahi izan. Badakit kasetarariek gustatzen zaizuela beti goaino azkarrago joatea, baina pixka bat pazientzia beharko duzute hartu. Hala ere, Janrene Etxegareik Baionako alkatetza berretsi izanak dezente zaiduko dio aukera hori kanboko alkate jeltzaleari eta ikusteke dago ere ezkerreko abertzalek zer hautatuko ote duten. EH Baiko Txemin Kastetxek hauteskunde gauean gaia hitz egiteko goizegi zela esan zuen ere. Bakigu EH Baiko kide eta hurbileko gehiago izan direla elkargoan, beraz hala guk gure ambizioa ere igoko da elkargoan. Hor mei gainean aukera ezberdinak daude, orain artean bezala ardurak eta zuzendaritzak hartzea edota bestalde bloken baitako posizio horiek indartzea. Esan beharra dago baita ere, EH Bairen eta elkargoaren lehentasunen artean ere badela Lapurdi, Baxe Nafarro eta Zuberoaren bilakara instituzionala, egungo elkargoaren mugak agerian geldituren neurrian egitura berri baten beharra mai gainean jarri baita eta ezkerreko abertzaleek urte hauetan izan duten garapenaren ostean ere instituzio horretan esateko duten ere asko aldatu dela nabarmendu du Kastetxek. 2020ko egora eta gaur egungo egora oso ezberdina dela. Gaur egun beste fase politiko batean gira, beraz beste parametro batetan kokatzen ez da bai da. EH Baik ere urratsak egin ditu ondo azken urteetan, hoitarazi behar da diputatu bat ere lortu dela EH Baik, beraz EH Baien lekua ere ezberdina da gaur egun. Eta beraz hauteskunde municipal horiek ere bai EH Baien leku berri hori afirmatzen dute, hautetxigeago izango ditugu elkargoan barne. Beraz, nire ustez EH Baien lekua oso bestelako da, eta beraz ez da garen parametroak ezberdinak dira, ez dira 2020koak gaur egun. Eta alderdi sozialistak Pariseko alkatetza mantendu du eta eskuin muturrak berriz Nizako eskuratu du. Han Hidalgok erreleboa eman dio Emanuel Gregor alderdikideari. Geguagek 53,1 eskuratu du, bigarren gelditu da Ogizon alderdi zentristarekin zerrenda fusionatu zuen Rashida Dati hauteslegoaren 28% babestu du. Makonen ministroa izandakoak onartu du bere bizitzako borroka galdu duela eta eraso faltsuei aurre egin behar izan diela. J'ai aussi subi des attaques mensongères, indignes, en dessous de la ceinture, et qui sont absolument inacceptables. Halere, hitzok ez dira nahikoa izan. Rashida Datiren hauteskunde egoitzan zeuden jarraitzaileek txistuka agurtu baitute Pariseko alkate gaia. Komunista eta ekologisten babesarekin beraz, Emanuel Gregoagek 138tik 153,1 igo ditu beraldeko bozak. Paristarrek Jordan Bardella, Marine Le Penen eta Saga Nafo ultraeskuindarrei mezua helarazi nahi izan dietela esan du. Les Parisiennes et les Parisiens ont adressé un message à Jordan Bardella, à Marine Le Pen, à Sarah Knafo et à ceux qui ont œuvré en coulisses pour l'union de ces droites. Et ce message est clair, Paris n'est pas et ne sera jamais une ville d'extrême droite.
Bestalde, Erik Ciotti, Les Republicans alderdiko burua izandakoak Nizako alkatetza lortu du eta esan du, orain bere alderdi berriak baduela borondatea Les Republicans zenaren leku hartzeko, Marine Le Penen eskuin muturraren laguntza ezinbestekoa izan da horretarako, Marsellan berriz, ultraeskuinak ezin izan du alkatetza eskuratu, Benua Paian sozialista berriro hautatu dutelako. Karguan errepikatuko du ere, Eduard Philippe lehen ministro ohiak eta 2027 urteko hauteskunde presidentzialetarako aspirazioak bere horretan mantenduko ditu. Azkenik 12 urtez karguan izan ostean, oposizioara pasa berko du François Bayrou Paueko alkate eta lehen ministro ohiak. Goizeko 8:19 dira. Besterik ez badut ezaterik. Aipatu beharra dugu ere ekialde ertaineko gerra 24. jardunaldira heldu dela, bonbardaketek ez dute etenik eta petrolioa zein gasarekin jazo daitekenak eskaratzen ditu nagusi estatu buruak. Fatih Birol, Energiaren Nazioarteko Agentziaren zuzendariak esantu ez dela mehatxutik salbu geldituko den herrialderik egongo. Bai estatu du gutxienez ekialde ertaineko 40 energia instalakuntza kaltetuak daudela. Hezbollah eta Iranen aurkako hainbat astetako erasoak aurre ikusi ditu Israelek, honen baitan Libano bombardatzea eta lurreko operazioak sustatzea aurre ikusten dute. Israelgo armadako estatu nagusiko buruak esan duenez, Hezbollah talde xiitaren aurkako operazioa hasi besterik ez egin. Epe luzerako operazio aurre ikusten dute. Eta hain zuzen ere Iranek hormutzeko itsasartea erabat isteko mehatxu ere egin du. Ameriketako estatu batuek Irango zentral elektrikoak erasotzen baditu. Itsasartea itxi eta horrela mantenduko dutela esan dute zentral elektrikoak berreraiki arte. Arago joan da Irango parlamentuko presidentea honek baieztatu baitu ekialde hartaineko petrolio instalakuntza guztiak txikituko dituztela estatu batuek Irango zentral elektrikoak bombardatzen baldin baditu lehenik. Egoera honek petrolioaren kostuaren igoera ekarriko duela, ohartarazi du. Hain zuzen, Brent petrolio upelaren prezioa $112 heldu zen pasaden ostiralean 2022ko uztailetik izandako preziorik garestienean. Mehatxu berdina egin du Irango Hatam al-Ambuyako kuartel nagusiak. Errepresaliak gisa, energia plantak, gatz gabetze plantak, ala informazio teknologien azpiegiturak erasotuko dituztela baieztatu dute. Mehatxuon abia puntua Donald Trumpek egindako beste bat izan da. Truth Social sare sozialean idatzi baitzuen duela pare bat egun, Iranek 48 orduko epea zuela Hormuzeko itsasartea zabaltzeko, bestela, zentral elektrikoak erasotuko zituela iragarri zuen. Eta Teheranek oraingoz mehatxuei aurre egin die, bereziki Israelgo hegoaldea bombardatu du, 303 zauritu eraginez Dimona eta Arada herrietan. Honen aurrean, Benjamin Netanyahu lehen ministroak laguntza eskatu dio nazioarteko komunitateari. And I ask the leaders of the world, the leaders of the free world, the leaders of the moderate states, what more are you waiting for? Netanyahu azpimarratu du bere helburuak direla Irango programa nuklearra, misil programa eta bi programetako osagaiak ekoizteko gaitasuna erabat deuseztea. Baita ere, herritarrek Irango erregimena botatzeko baldintzak sortzeantza. Eta Gaza txikitu den moduan, Libano txikitzeko mehatxua egin du Israel Katz defentsa ministroak. Mugan diren herriak xetu eta bertako etxeak eraisteko agindu eman du. את כל הקשרים מעל הנהר הליטני שמשמשים לפעילות טרור. Helburutzat dute Libano hegoaldea isolatzea eta bertako biztanleak kanporatzea. Horretarako bi gerregazkin bidali dituzte inguruko zubi guztiak suntsitzeko bereziki Litani ibaiaren gainean daudenak. Libanoko herritarrak beste nakba baten beldur dira, beste hondamendi edo exodo baten beldur, herrialdeko lehen 45 kilometroetan milaka desplazatu eragin baititu Israelek, bereziki xiitak, hala ere eremu hau eta Beirut hiriburua bezalako hainbat leku erasotu dituzte azken orduetan sionistek, dagoeneko 1000 hildako baino gehiago eragin dituzte ondoko herrialdean. Eta Israelek eta Ameriketako estatu batuek Iranen aurkasitako gerraren ondorioak herritarrentzako gero eta nabariagoak direnean bakearen ekonomiaren aldeko lidergo politiko sendo baten falta egotzi dio Bilduk Peio Txandienok Imanol Pradales lehendakariari eta kritikatu du bere gobernuko hainbat ordezkarik armagintza sektoreari agerturiko babesa. Bere blogean argitaratutako artikulu baten bitartez, bakearen ekonomiaren aldeko apustua berretsi du Txandienok, Lakuako gobernuakaren iritziz egin ez duen moduan. Otxandienoren
esanetan lehendakariak ez du hitz argirik esan gerra ekonomiak gure industrian eragiten dituen kalteen inguruan, ez da ikusiaren alderik jarrera garbirik Europako autonomia estrategikoaren alde, ez da hiru trantsizioen bidezko berrindustrializazioari heltzeko ere esan du. Uste du Otxandianok, Ameriketako Estatu Batuen kanpo interesi loturiko armagintza industriaren alde lerratzea akats estrategikoa dela, eta zentzu horretan Mikel Torres lehendakariorde eta PSeko kideak otsailean armagintza industria babestearen eta garatzearen alde egindako adierazpenak ekarri ditu gogora. Otxandianoren ustetan, Ameriketako Estatu Batuen politika belikoekin bat egiteak ondorio negargarriak ekar ditzake gure herriko industriarentzat. Eta zuzen ekonomiari dagokionez ere esan beharra dugu, prezioak jada oso altuak izan arren, Trumpek eta Netanyahu Iranen aurka abiaturiko gerraren ondorioz, elikagai batzuen prezioak gogorakada nabarmenak jasan dituzte, eta zaila da bereiztean noiz izaten den igoera arrazoitua ala enpresa handiek sustaturiko espekulazioa. Fakoa kontsumitzaileen elkarteak oinarrizko produktuen prezioak monitorizatzen ditu 8 supermerkatu katetan, eta egiaztatu du kasu batzuetan igoera izugarriak eman direla askotan beharrezko justifikaziorik gabe. Esaterako azenarioak entzun ongi 1,5 garestitu dira, arrautzak 1,22,2 eta neurri txikiagoan bada ere tipulek ere 4,2ko igoera izan dute. Fakoak ohartarazi duenez askotan igoera hauek supermerkatuek egindako trikimailuetan baino ez dira oinarritzen. Elkarte honen azken tauletan ageri denez, eroskin tipulasarea 14,71 garestitu da azken astetan, 1,7 eurotik 1,85 eurora, eta Lidl supermerkatukoa berriz 42,42, 1,75 eurotik 2,35 eurora. Aldiz, Mercadonak, Carrefourrek ala Diak ez dute igo. Honek ez du esan nahi azken 3 supermerkatu hauek espekulatzen ez dutenik. Gertatzen dena da, duela urtebete Mercadonak, Carrefourrek eta Diak bazituztela beren tipula sareak 2,4 edo 2,5 eurotan. Beraz, uler daiteke Lidlek bere tipula sarekin lehiakorra izateari usteko erabaki hartu dela orain, eta prezioa lehiakidek eskaintzen dutenera egokitu dutela nazioarteko konjuntura ekonomikoa horretarako baliatuz. Alegia, sarritan supermerkatu handienen unean uneko erabakiek sustatzen dituzte prezioen aldaketak, eta ez merkatuaren egiturazko egoera. Prezio lehiakorren prezio lehiakorren gurutzat dutelako askok Juan Roche Mercadonako jabea, baina haren proposamenek bere interes propioekin dute zerikusi gehiago bezeroen poltsikoekin baino. Estaríamos encantados del IVA cero. En esto nos encantaría que mañana tanto el gobierno español como el gobierno portugués. Duela pare bat aste elikagaiei bezak kentzaren alde egin zuen Rochek bezeroen aldeko ustezko neurria delakoan. Baina elikagai guztiak ez dira oinarrizkoak eta guztiek ez dute zerga bera ordaintzen. Rochen proposamena janariaren zergapetzeari buruzko aldarrikapen aurreratuenen aurka doa, osasunarentzako kaltegarriak diren elikagai industrialei lehiakortasun handiago ematen dielako edo emango liekelako jada garesti dauden elikagai freskoen aurrean. Eta ipatuko dugu ere Tours Reunideseko langilek elkarretaratzea egin dutela Bilboko Samameseko zabalgunean. Atletik Betis partidaren atarian lan erregulazio eta altzairutegia istaren aurkako jarrera azaldu dute. Gainera, borondatezko bajeia txikimendu emateko prozesua kritikatu dute eta zalantzak dituzte ere 300 langilek izena eman ote duten. Oier, Bidaurrazaga enpresa batzordeko ordezkariaren adierazpenak jaso ditu EITBek. El día 29 de enero, sin saber nada del ERE, no había 301 personas que se querían marchar de la empresa. Por lo tanto, la voluntariedad de esas 301 que nos están diciendo ahora, pues yo las pongo muy en duda. Eta aipatuko dugu ere, beste kontu ekonomiko bat izan ere Musanorte enpresak Orozko plantan 100 lanpostu berri sortzeko asmoa du, Aiaraldea eta Arratia Nerbioi eskualdean 100 milioi eurotako fakturazioak aurreikusita, urtean 40.000 tona Kanarietako platano ontziratzeko proiektua dau. Orozoko azpiegiturak bisitatu ditu Amaia Barredo Lakuako elikadura sailburuak azken egunotan Fribasa Euskal enpresak sustatutako proiektua da Musanorte eta Lakuako gobernuak 2,2 milioi euro eman dizkio proiektuari. Musanorte Kanaretako kalitatezko platanoaren heldutze eta ontziratzean aritzen da, elikadura katearen kontrol guztia eramaten du.
Igande honetan, Donostian egindako arrazakeriaren eta xenofobiaren aurkako 29. martxak errolda eskubidea eta betebehar aldarrikatu ditu, 47 kolektibok egin dute bat Pasaiako azokatik abiatu eta Donostiako alderdi ederren bukatu den martxan. Besteak beste udalei malgutasuna, gardentasuna, irisgarritasuna eta talde zaurgarrienei babesa eskatu diete honek guztiak ondorioak dituelako. Errolda falta bazterkeriara kondenatzea dela adierazi dute osasun bazterkeria soziala eta bazterkeria juridikoa. Horrekin batera, inor ikusezin izango ez den gizartea bermatzeko eta erroldak saltzeko merkatu lotxagarriekin bukatzeko modu bakarra benetako errolda dela argi utzi nahi izan dute martxan parte hartu duten kolektiboek eskubide eta betebehar bat dela gogorarazi dute eta gure udalerrietan giza baliabideak eta bizikidetza kudeatu alizateko beharrezkoa dela. Eite ben, Mikel Mazkiaran, SOS arrazakerako kidearen aldarriak jaso dituzte gogorarazi erroldatzea udalen ardura dela. Horrela, egoera zaurgarrian dauden pertsonei berme juridikoak bermatzeko. Udalak daukate obligazioi bat, hau ez da astu behar, eta baita ere eskubide bat denak erroldatutak, bizilagun guztiak egoteko erroldatu. Eta gurera itzulia ere esan beharra dugu, Pasaiako segadako biktimei omenaldia egin zietela igande honetan Azpeitiko plazan, iaz Pasaiako segada gertatu eta 51 urtera Lakuako gobernua komando autonomo antikapitalistetako kide izandako Jose Mari Izura, Pedro Mari Sart, Rafael Delas eta Dionisio Izpuru biktima gisa onartu zituzten. Polizia espainolak hil zituen eta egia eta justizia betiko lurperatzen ahalegindu zen eta oso berandu izan bazen ere biktimek aitortza jaso zuten. Justizia falta zaie ordea, baina baita egi osoa ere. Izan ere hiltzaile zuzenak nortzuk izan ziren jakiterik eza lortu gaur egun arte. Arantxa Sart senideak beritzartzean horixe bera eskatu du, aitortza ofiziala heluzaiela bai, baina oraindik ere ez dutela justiziarik izan. Gertatutakoa gogoan izan eta antzuran ez galtzeko Pasaiako Sarraskia argitu taldeak webunea jarri du martxan pasaiakosarraskia.eus zehazki gertakariaren inguruko informazioa, xehetasunak, 40 urteko borrokaren kronologia, dokumentazioa eta beste hainbat datu bildu dituzte atari horretan aurrerantzen ere webunea osatzen jarraituko dutela aurreratu dute. Eta Paionako espetxean berriz, 23 urteko gazte bat topatu dute hilik bere zigan. Southwest egunkariak dionez, pasaden ostiralean topatu zuten gorpua, arazo psikiatrikoengatik zeldan bakarrik zen eta buruaz beste egin zuen telefonoko kablea erabili eta urkatuta. Lau hilabete, espetxeratu zuten 23 urteko gazte hau, etxe bizitza bati egindako kalteak tarteko. Baionako espetxea 1881an eraiki zuten eta salak eta ugari izan ditu azpiegituraren egoera txarragatik. Azken hilabeteotan gainera preso asko daudela salatu dute eragile zenbaitzuk, ziega batzutan 4 preso bildu arte. Kirol aria naiz irratian. Alize Sagardui eta Enara Gaminde dira 2026ko emakume Master Cupeko binakako txapelkuna. Goizuetako aurrelari eta laukizko atzelaria nagusi izan dira, Olatz Arrizabalaga eta Arrate Bergararen aurka, Eibarko astelena pilotalekoan jokaturiko final handian, 22-17 gailendu dira. Iraia Kanbra, egunon? Egunon, Pei eta Gonen entzuleak, final orekatua eta estua horre ikusita zegoen, eta hori izan da zuzen astelena pilotalekuan bildutako ikusleek ikusi eta gozatu dutena. Ez da gutxiagorako izan, aurrez aurre izan baitira egungo aurrelaririk onena Arrizabalaga eta atzelaririk onena Gaminde. Gatzen nun, ebiziko partiutan, pixko deskonzentratu bezala gonitzala, jo, bueno, aietu finalera lortu diraztea eta oso kontu. Azkenean, sufridin dugu, Olatz badana asertaten hasi da eta apur bat larritu gare, baina, 22garrena lortu dugu eta posik. Bestalde, Joanes Bakaikoak 22-21 irabazi dio Beñat Senarrari Zumarragan jokatutako buruz-buruko txapelketa aurre kanporaketan. 21-14 aurretik joan da tandarra, baina Nafarra 8 tanto jarraian egin ditu ondorioz, Bakaiko aurtengo txapelketa nagusian izango da Senar kanporatuta. Joan den bezala joan da, oso gutxi pentsatuko zuten ulta eman nezakeenik eta nik uste maila baduela eta saiatuko naiz aurrea borrokatzen eta tope.
Futbol kontuetan Atletikek garaipen garrantzitsua lortu du Betisen aurka 2-1 San Mamesen. Zurigorriek bizi hasi dute partida eta Laportek eta Sansetek arriskua sortu dute lehen minutuetan Paul Lopezek babestutako atearen inguruan. Andaluziarrak berriz kontra erasoan jokatzen saiatu dira, baina eraginkortasunik gabe. Lehoien gola 25. minutuan iritsi da erasoko jokaldi luze batean. Azken errematea Dani Bibianek egin du, bigarren gola atsedenaldiaren atarian egin dute bilbotarrek, Oian Sanset izan da golegilea. Betisek faltaz sartu du bere gola. 3 puntua lortu ditugu, behar genituen, eta orain gora begira. Zelaira atera gara oso ondo, lehenengo zatian, genekien partidua zeukan garrantzia, eta bigarren zatian, ez dakit, agian 2-0 doanenez, uste dut Betis gorantz joan dela, eta aukerak izan ditu partidua enpatatzeko. Eta Alabese garaipen historikoa lortu du Zeltaren aurka Balaidosen 3-0 galtzen joan eta gero markagailua iraulita. Toni Martinez erabakigarria izan da 2 gol sartuta. Alabesek sufritu egin du, baina sekulako garaipena lortu du 3-0 galtzen joan eta gero 3-4 irabazteko. Una remontada histórica, creo que solo se habían dado 9 remontadas cuando estás 3 goles de abajo. Y creo que estoy sin palabras. Aparte de exhausto del partido, esto demuestra lo mucho que queremos de esto. No podemos salir como hemos salido al partido. Hemos regalado 45 minutos prácticamente y luego en la segunda parte hemos salido jugando a lo que nosotros queremos. Estaba saliendo todo prácticamente, ¿no? Y nos metemos rápido, metemos otro gol nada más de empezar y luego con la buena dinámica de una remontada histórica. Eta emakumezkoetan Eibarrek utxeta bat galdu du Real Madrilen aurka 23. jardunaldian etxean. Eibarrek Ipuruan jokatutako 11. partidetan 5 gol besterik ez ditu sartu eta partida honekin batera 8. porrota jarraian izango du. Eta azkenin Sansek bere bolada onari amaiera jarri dio. Granadaren kontrako partiduan Zubietan lehen 5 minututan 2 gol jaso ditu. Lehen minutua bete zenerako Gonzalo Petit Granadako jokalariak lehen gola egina zuen. 5. Manu Lamak bigarrena sartu du andaluziarrentzat. Aukera gehiago etorri dira ondoren eta Sansek bereak sartzen ez du asmatu. Saskibaloian Baskoniaren sendotasuna azken laurdenean agertu da Girona garaitzeko 84 eta 81 eginez. Kosner Baskoniak Gironari irabazi dio azken laurden gogor baten ostean, naiz eta lehen 3 laurdenetan partida oso parekatua izan den. Euskaldunen fisikoak eta intentsitateak aldea markatu dute azken txapan. Eta Axel Van der Tuk herberetarrak denboraldiko lehen garaipena lortu du Euskaltel Euskadirentzat Primavera ontur sari nagusia irabazita. Uzi bat 2 mailako probak 167,8 kilometroko ibilbidea izan du. Van der Tuk eta Iker Mintegi eskutik helduta helmugaratu dira lehenengo eta bigarren postuan sailkatu baitira. Gabriel Baptista Portugaldarra izan da 3. 46 segundora. Euskaltel Euskadiko 2 txirrendulariak eguneko iesaldian sartu dira beste 18 lagunekin batera lasterketako 30. kilometroan. Zenbait iesaldi saiakera izan ostean, 2 bakarrik geratu dira lasterketaren buruan helmugara iristeko 25 kilometro falta zirenean. Eta Irati Michelena Donostiarrak luzerako jauzian ez du bere markarik onena lortu eta 12. postuan geratu da 6,43 metroko jauzia egin da. Pasaden urtarrian 6,76ko jauzia egin zuen Donostian, pista estaliko mundiala ari da jokatzen Poloniako Torun hirian eta bertan lehen jauzian 6,43 metro, bigarrenean 6,30 eta hirugarrenean 6,36 metro egin ditu. Selkatutako lehen 10 lagunek bigarren txanda batean jauzi gehiago egiteko aukera izan dute, baina Michelena 12. postuan sailkatu eta marka horekin geratu da. Irabazlea Agate de Sousa izan da 6,82 metroko jauzia egin du Portugaldarrak. Gauzi hauekin jaldituko gara, eskerrik asko Ireia. Gero arte. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Eta albistegia borobiltzeko errepidei dagokenez, lehen esan dugu, badaudela Euskal Herriko bidesarean hainbat txoko, atentzioa eskatzen dutenak, oiko txoko hiek, Barakaldon esaterako, Labanzadako errepidean, beti bezala, baino auto gehiago daude ordu hauetan, baina lehen esan dugu, Arrigorriegan ere adi ibili beharra zela, bertan, hainbat ibilgailuren arteko istripoa izan delako, autoilarak ere sortu dira, 2 kilometrotakoak, badirudi, autoak dagoeneko galtzadatik kendu dituztela, eta gutxinaka,
herri guztiak zabaldu ostean autopilaketak soilik mantentzen direla. Gero ere, esango dugu, Bilbon, AP8 autobidean, zehazki, txoko batzuetan zehar errepidea itxita dela Muskizeko norantzan, eta horren ondorioz, desbideraketak dauzkagu, 2-10 errepidetik zehazki. Eta esan beharra dugu, baita ere, zehazki, esango dugu, baita ere, ohiko hilarak ere, badauzkagula, goizeko ordu honetan, Euskal Herriko Unibertsitateko Leioako fakultatera igotzeko. Esango dugu, eguraldiari dagokionez, egun aski lainotsua daukagula gaurko honetan Euskal Herrian aldaketa etorri da, eta temperaturak freskatuz joan dira. Badirudi ere, ondorengo egunetarako ere, freskotasun hori gurean izango dugula. Esaterako, nabarmentzekoak, Gasteizen une honetan 4 gradu besterik ez dauzkagula. Iruñan 6 gradu, 9 gradu Bilbon, Donibane Garazin, eta 10 gradu une honetan Maulen. 11 gradu dauzkagu berriz, Donostian eta Baionan. Eguraldiaren xehetasun guztiak, Iker Ibarluzeak. Asteari ekiteko eguraldiak egonkortzeko bidea hartuko du. Goizean hodei askorekin hasiko da eguna Kantauriar isurialdean, eta bertan tarteka eta hemenka euri zaparrada txikiren bat edo beste emango da. Ezer handirik ezala ere leku askotan ateri egongo da, eta eguerdi alderako gainera erabat atertuko du. Ego isurialdean aldiz ostarte zabala nagusituko dira goizan goizetik eta giro argia izango da, eta arratsalde partean lurralde osoan eguraldi guztitsua nagusituko zaigu, naiz eta ipar partean tarteka hodei batzuk agertuko dire. Iparraizea nagusi izango da egun guztian zehar, tarteka bolada biziren bat utziz, bereziki kostaldean eta ondoren Ebro bailaran. Temperatura minimoek eta maximoek aldiz antzeko baloretan jarraituko dute, minimoak 1 eta 8 gradu bitartean errendituko dira, eta barnealdean eta altu xamar dauden lekuetan eta ospelak diren lekuetan izotz-puntu bat ere izango da. Maximoek aldiz, ipar isurian 12 eta 15 gradu bitartean joko dute goia, eta ego isurian 10 eta 17 gradu bitartean. Temperatura maksimo eta freskoenak, ohikoa den bezala, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz Erriberan. Informazioaren aria. Euskal Herriko antzokietara kakadator. 24. korrikaren ekitaldi kultural nagusia. Bilatu gure agenda korrikaren webgunean. Euskara gara. Aurten ere, 11 egunez eta 24 orduz etenik gabe, korrikaren jarraipen berezia eskainiko dugu 11an. Atarratzetik abiatu eta Bilbon amaitu arte, une garrantzitsuenak gertutik jarraituko ditugu. Eguneko kronikak, zuzeneko konexioak, albiste boletinak eta hiriburuetako saio bereziak izango dira 11an. Horrez gain, 11.eus 24 korrika webgunean, korrikako eduki guztiak zuzenean eta nahieran ikusteko aukera izango da. Baita zure korrikako kilometroaren bideoa ikusi eta deskargatzeko aukera ere. Jarraitu korrika 24 orduz, zuzenean eta euskaraz 11an. 11, herria egiteko. Euskotrenek jakinarazten du. Euskara gara, martxoaren 29an zatoz Bilbora Euskotrenekin eta ospatu korrikaren 24. edizioaren amaiera jaia. Zerbitzu bereziei buruzko informazioa webgunean eta aplikazioan dituzu eskura. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Urrengo 11 egunetan, arratu Euskal Herria, aurrera korrika! Iritsi da korrika. Atarratzetik Bilbora, euskararen aldeko aldarriak hartuko ditu Euskal Herriko kale eta errepideak. Eta naiz irratian, bertatik bertara jarraitu halko duzue. Zer izan zaizu korrika, polita da? Bai. Epa, ia, hori zaigu. Euskarak mugarik ez! Jautxia! Ipikapa! Epukoa, hortxe dago. Eta badoa izpegitik. Hortxe, unetxo bat, txikitxo batzuek hartu dute lekuko eta ia zean jarri dira. Negasariak hartu. Korrika, naiz irratia, euskara gara. Larunbat eta igande goizetan, gure musikaren garaia da. Euskal klasikoak naiz irratian. Kondenatuz plazara maku
Sara Iriarteren konpainian goizeko 6etan hasi. Eta 2 orduz, euskal klasikorik onenak. Hauxe da egun motela. Hauxe da egun motela. Naiz irratian, euskal klasikoak. Euskal klasikoak. Lider Nando nauzue, eta asteartero, arratsaldeko 7etan, saio berri bat izango dut Naiz irratian. Eta zer topatuko duzuen bertan? Noski, musika. Baina ez orainaldiko tendentzia eta albisteetara lotua dagoen hori ez. Hemen saiatuko gara behintzat denbora gelditu eta ingurura begiratzen. Belarriak prest jartzen musikaren gozamenerako. Eta zergatik ez, bitxikeriaren bat edo beste ezagutzen ere. Ad libitum, Lider Nandorekin. Asteartero, arratsaldeko 7etan, Naiz irratian. Ongi etorri, Ad libitum saiora. Goizeko 9:04 gutxi heldu zaigu analisi mailaren tenorea, goiz honetan Garbine Biurrun magistratua zein Ekina Torra Sagasti kazetari eta filosofoaren laguntzarekin jorratuko dugu gaurkotasuna. Egunon? Egunon. Zer modu zaudete? Ongi, primeran, bikain, udaberrian, ja sartuta, asteburuan egin duen eguraldi onarekin pilak berriz ere kargatuta. Bueno, egunero kargatzen dira, baina tira, berezia izan da asteburu hau. Hori, bai, berezia izan da. Bai, nik uste dut ez, guztiok erabatera edo bestera. Ia da joan den astea ere ezoikoa izan genula, greba orokorra tarteko, jai eguna, zubiak hainbatek, eta asteburuko erromesaldia, euskal erromesaldi hori, Nafarroa luze eta zabal horretara, hene bada zenbat jende ezagun topatu dudan errepide bazterretan, eta korrikaren baitan, izan Kastejo honen, Lodosan, Iruñan bertan, eta zenbatek aipatzen zigun, ez, Irati aldean, Erronkari aldean, eta Pirineo aldean ere aritutakoak, ez? Eta nola ez, bertako euskaldunak eta euskaltzaleak Nafarrak bere baitan badituenak, ze badirudi nolabaiteko inbasore joera ere badugula, ezagit Gipuzkoania aldetik den soilik, baina nik esango nuke Gipuzkoania arrasto bat baduela kontuak. Ongero hor, tailare, eman beharko da gure herrietara heltzen denean. Bai noski, alaxe da. Eta esango dugu, bereziagoa izan baldin bada ere bai egun hauek, badela, korrika dela eta esango dugu, une honetan, Erentxunetik Dulantzirako bidean dela, Lautadan, eta 900 eta 61 kilometroan, Dulantziko talde independientea DTI, horixe bera jartzen du pantailan, horixe irakurri ezakeguna, eta bat egingo dugu bertako giroarekin, ea zer entzuten den, oiuka edo kantuka edo zerrari den esaten. Goizeko 9:04 gutxi izateko ikusten da badela talde ederra, hor korrika, eta, zuke Ekine, esan duzu, erromesaldi hori, batematek agian xelebre jarri eta esan du, zelako Javieradak egiten diren korrikaren alde? Bai, topatu ditut, esate baterako Kastejonen topatu nituen, Bergarako lagunak, eta aipatu zidaten, Pitilas inguruan hartua zutela, goizaldeko 4 inguruan euren lekuko zatia, kilometroa izango zen osorik, ze egia da, zenbait tokitan kilometro hori pixkat murriztu egiten dela, baina esan dezagun herriberan kilometro asko dago, Tutera alderaino jaitsi egin behar da, edo taigone bezala, eta horre askok eskua nolabait hartu edo lekukoari nolabaiteko bultza eman diotela, ezta? Edo zein kasutan, asteburuko irudietan
nabarmenduko nukena da, izugarrizko grina dutela nafarrek, eta aintzat hartuta zenolako baldintzatan dagoen geure hizkuntza euskara, esate baterako Kastejoneko irudiak aintzat hartzekoak baziren, ze batzutan erromesaldi aipatzen dugu, baina akaso errealitatea bertatik bertara ezagutzea ere ondo datorkigu, euskaraz nolabait esatearren bizitzeko berme batzuk ditugunok, naiz eta Gipuzkoan esate baterako auzitegien festa honekin ikusi besterik ez gertatzen ari den, lanpostu publikoekin eta bar, baina ikusi nolako ahalegina behar duen herriberan esate baterako euskaraz bizitzeko edo euskara ikasteko bertako euskaldun eta nafarrek, ez? Beraz, tira, asteburu berezia zalantzari gabe. Aipatuko dizuet gainera, zuzeneko berezia ere izan genuela, atarratzekoa, Hamaika Telebistaren bidez ere seinalea Bilbotik ere dagoeneko abian jarri genuen, beraz, korrikak halako makinaria batean sartzen gaitu, buru belarri, datozen egunotan hiriburuetako bereziak ere izango ditugu, eta maiera Bilbon, ez? Beraz, kazetari gisa ere, esan dezake, baira bat harrapatzen hauela, ez da, korrikak. Eta Garbine, zure kasuan aukera izan duzu korrika egiteko, ala zain zaude beste asko bezala? Ez dut aukerarik izan ere gauean, gaur marterdik aldea, uste gaueko marterdik aldea sartzen dela Tolosatik barrena, baina ni ez naiz joango alde batetik gaua dalako, batez ere gaua dalako, baina bestela ere, egia esan ni noizen behin parte hartu nuen, korrika egin nuen, baina eta euskararen alde nago, zalantzari gabe, arlo guztietan, baina korrikarekin balaukat nik deserosotasun bat nolabait esateko, batetik beti oso bitxia iruditu zaidalako erakunde pribatu batek naiz eta zerbitzu publikoan, niretzat euskararen alde egiten duena publikoa izan, talde pribatu batek horrelako erreibindikazioak, eskaerak eta egitea, eta bertan parte hartzea hain zuzen ere zera arduradun eta agintari publikoek, eta horrek beti atentzioa eman dit, eta bestetik kasu batzutan deserosoa sentituko nintzateke baita ere, adibidez, egun hauetan irudit, ez dut esaten hori zera egunero gertatzen denik korrika barruan, baina batzutan bai, adibidez, etako presoen argazkiak eta horren aldeko erreibindikazioak hor sartzea. Nik ulertzen ditut erreibindikazio horik, zilegiak iruditzen zaizkit, eta nik legearen aplikazioaren alde nago tabar, denontzat berdin, baita ere etako presoen alde, presoekin, baina ez dut ulertzen hainbat erreibindikazio hor sartzea. Eta euskararen alde egiten dan ekimen horretan sartzea eta nahastea. Ez dut ulertzen eta sentitzen dut, asko sentitzen dut, iruditzen zait tamalgarria dela eta iruditzen zait, ulertzen dut baita ere jende asko deseroso eta gehiago gaina. Horren kontra egotea, nik uste dut horrek ez diola inolako mesederik egiten euskarari, nik uste dut euskara ez dela lotu behar ez ideologia batekin, ez talde batzukin, ez zelako erreibindikazio desberdinekin, eta nik uste dut euskararen nolabait esateko esparrua, espazioa garbi mantendu egin behar dela, eta denok eroso senti ahal izateko. Eta horregatik nik korrikarekiko, urtero askotan gertatzen dira horrelakoak eta ni ez naiz eroso sentitzen, benetan. Eta asko sentitzen dut, egia da asko sentitzen dut. Kalean ere badaude, gure lankideak korrika jarraituz eta horre esango dugu korrika 972. kilometroan dela ez dakit txoko hau, Dulantzi barnean dagoen edo horixe bera galdetuko diogu Zaloa Badiola lankideari, egunon? Egunon. Entzuten duzu, esango nuke hori furgonetako hotxa dela, bertan delako, Garazik Astaino gure lankidea, esan duzu 972. kilometroan izan gara, pasada ziztu bizian korrikak Dulantzitik Daiora bidean, bertan izan naiz, kilometro horretan izan naiz, Asierrekin Dulantziko ikastetxeko aholkularia da bera, entzuteko aukerari dugun.
Asier Alustiza, Dulantzi ikastetxeko aholkulari eta irakaslea. Bueno, hemen gaude kilometroan, zueri egokitu zaizuen kilometroan, 962 korrikari itxaroten lautadan da dagoeneko, heltzear egongo da. Zer sentitzen da? Sentsazio bizi-bizik goizetik etorrita, 9:00 hasten dugu guk eskola eguna eta irakasleok erabaki dugu presentzia izatea eta hori seinale oso ona da. Arabako lautadan euskera badago, baina bueno, denon egitekoa da, kanpotik gatozenen egitekoa ere bada. Hemen indartzea eta honi bultzada ematea, beraz gatoz poz-pozik eta sentsazio biziekin. Irakasleok gehien erabiltzen duzuen tresna da hizkuntza. Euskarak ere izango du presentzia zuen egitekoan, zein da lautadako euskararen egoera, Dulantziko euskararen egoera? Bueno, ez dago indar betean, hori aitortu behar da. Baino lautadak eta orokorrean herri honek Dulantzik bere ahaleginak egiten ditu, abia puntua ez dauka ederra, ez dauka euskara osasuntsu, baina bueno, horrelako lekuetan jarri behar da indarra batez ere, eta horretan dihar dute. Beraz hemendi txaloa bero batzu beraiei eta zoriontzeko mezuak, esan. Egin duzue zerbait landu duzue korrika, Dulantzira korrika heldu aurretik irakasle zareten einean aurrekin, ikasleekin? Aurten korrika urtea delako bereziki landu da korrikaren inguruan, baino hemen euskal kultura eta euskera bera lantzeko saiakera handiak egiten ditugu eskolan eta herri mailan ere bai. Hilabetero dauzkagu gure programazioetan sartuta euskera sustatzeko dinamika ezberdinak, ludikotasunetik eragin asmoz eta euskera modu positiboan helarazi asmoz. Beraz, bai korrikari bere garrantzia eman diogu, baina hilabetero eta urtero gabiltza euskera erdiguna jartzen. Basegi lanean, laizter helduko jako korrika. Mi esker, gero arte. Entzun duzue, Dulantzin ere euskara gara, euskara dira, eta la pasada korrika ere ziztu bizian. Aritu gara, gu korrikaren atzetik ere korrika nola ez, eta horrela jarraituko dugu hurrengo egunetan ere pegi. Noski, baiatzi, itxoin mesedez, apur bat, Zaloazea agurtu nahi dugu baita ere, Garazi Kastaino lankidea, egunon? Egunon, zer moduz? Ongi, ez dakitzu bezain ondo, zezu furgonetan zaudelako festa betean, ez da? Ba, festa betean, bai, ze kriston jendetza dago oraintxe bertan korrika, Dulantziko ikastetxeak hartu du lekukoa aurrez eta oraintxe bertan Alegria Dulantziko udalaren txanda da, puntual dijoa korrika. Nik uste lautadan eta Lizarraldean gauean korrika egin dutenek, akaso ajeak izango dituztela oraintxe bertan edo hobetik altxatzea lortzen dutenean, baina goizeko lehen ordutik dago jendea hemen, oraintxe bertan, astelen goiza ikastetxeen txanda noski, aurrasko, euskara gara leloa kantuan, dantzan, une honetan zetakek egindako kantua entzungai eta polita da ikustea egun guztietan zehar ikusten ari garelako aurrak korrika, baino kantuan ala ere zer dan sasoia izatea, nik uste dut ezingo nukela, nahikoa dut korrika egiteakin, hauek ere kantuan ari dira. Eta esan bezala, lautada mendialdea atzean utzi dugu, lautadan sartu da korrika, eta gaurko egunean lautada bera, Araban sartu da lehenengo egunez korrika, protagonista Nafarrora itzuliko da, Sakanan ere ibiliko delako, eta ostean gauean, Garbiñek ongi esan bezala, Tolosaldeatik egingo du aurrera. Hori da, eta ez dakit, bitxikeria badaukat bientzako, Zaloa eta Garazi, ez dakit, elkar gurutzatu zarete, elkar ikusi zarete, edo... Ez, ni nago saiatzen. Ikusi dut Garazi furgonetan. Ikusi nazu, eske pixka oraintxe konexioa egiteko, naiz eta ekipoarekin joan eta aurrekaldean jartzen baldin bazara, kostatan zuten duzu ala ere, orduan pixkat barrura sartu naiz, eta nik ez dut Zaloa ikusi horren bilelako, mobilarekin, kuantumarekin, bideoak bidaltzen ere bai, baina gertatzen da, egun hauetan gertatzen ari zait, Garazi entzun, eta
automatiko agurtu egiten dut, ez dakit norden, eta akaso etzen niretzat, garazi gehiago egongo direlako korrikan, baina, bueno. Kontzentratuta egon zalela garazi, serio mobilera begira, garazi, mikrofonoa altxatzen, naiz irratiko mikrofonoa altxatzen eta korrika atzetik, baina ez zin. Bueno, Zaloa, gaur lortuko dugu, bigarren geldialdian lortuko dugu, adi egongo naiz. Hori da. Hori da, eta ipatu duzuela bigarren geldialdi hori, jakin nahi dugu, zuen plana zein izango den, edo ze puntutan jarriko duzuen arreta, edo zer izan daiteke albiste gaurko honetan? Begira, pentsatuta geneukagun, orain Daiora bidean da korrika, eta pentsatuta geneukagun bertako bidean dagoen puntu batean gelditzea, Lazkaoko ikastolak hartuko duelako lekukoa kilometroak antolatzearen arduraduna da. Aurten, 4 autobus mando ekarri dituzte bertora, Lautadara, baina ez dakite korrikaren atzealdean egongo naiz eta ez dakite helduko naizan, baina seguru sakana inguruan lekuren baten aurkituko dugula elkargarazi. Noski, honek plangintza beti egiten da eta plangintza desegiteko dago korrikan, nik hori ikasi dut pasaden korrikan eta azken 5 egunetan asko pentsa dezakezu, saiatu zaitezke kronometratzen, pentsatzen, kalkuluak ateratzen eta gero korrika da, batzutan atzerapenarekin digoa, beste batzutan oso azkar, batzutan errepidean aukera dago aurrera egiteko, beste batzuetan ez, beraz. Bueno, entzulei aurrezko abisua, prebentziozko mezu bat, nun baiten ibiliko gara korrikaren aurretik edo atzean, baina non momentuan kontatu beharko dugu. Eta ezakit pixkat, intrigarako ematen didana, gaur korrika eguerdiko eguerdiko ez arratsaldeko 3:00 aldera pasako dela Arbizutikan, ezakit, igoko da Peio Reparazagian furgonetara bestera? Alakoa gertatzen dira. Ez dakit Peio Reparaz igoko den furgonetara, abisurik ez dugu behintzat, baina, bueno, beti ematen du zer esana, beraz, ikusi beharko dugu zetak taldeak zer egiten duen zerrez. Aipatuko ditugu akaso ere, Gozategik kilometroa hartuko duela, baita gure esku dago, Galizia eta herrialde katalanetako ordezkariekin. Euskal Herri Moztaien elkarteak ere, bai, Peio, zuk nik uste hori gustoko izango zenukeela, ikustea bertetik bertara. Bai, oso zure estilokoa dela esango nuke. Ea ardiak eramaten dituzten. Hori da, ez dakit, kontatuko dizuegu. Ondo, goizeko 9:00 da heldu dira, beraz, agur esateko tenoreak, gero ingo dugu bat behar badazuekin, berriro bat. Gero arte. Eskerrik asko Zaloa eta Garazi. Goizeko 9:00 dira eta azken orduko dagokienez esango dugu, errenta aitorpenaren kanpaina berriari begira eragozpen fiskala egitera deitu dute talde antimilitaristek, gastu militarrek suposatzen duten dirutza salatuz eta desobedientzia zibilera deituz. Egoi Berategi, egunon? Egunon, Pegi, egunon entzule guztiak, eta bai, Pegi, gurean baita ere nagusitzen ari den giro belikoari emandako erantzuna. Beraz, gerrara bideratutako gure zergen zatia, benetako bake erekiko duten proiektu eraldatzaietara desbideratzea proposatzen baitute Euskal Herriko zenbait talde antimilitaristek. Segurtasuna eta eskubide sozialak bermatzetik urrun, joera militarista honek esparru militarrera gero eta oinarrizko baliabide publiko gehiago desbideratzea dakarla salatu baitute. Ongizate soziala murrizuz eta bizitzari eusten dioten sistemak aholduz. Ondoriozatu dutenez, militarizazioak oinarrizko eskubideak urratzeaz gain, haustura soziala sakontzen du ere eta bazterketa eta indarkeria normalizatzen dituen eredu politikoa finkatzen du. Testuinguru honetan beraz, eragozpen fiskala etorkizun alternatibo bat eraikitzeko tresna kolektiboa dela ekarri dute gogora, gerra finantzatzen duten gure zergak mundu bidezkoago baten alde jartzeko. Eta entzuleok, entzun ongi jarraien eman bardugun datu ere, esperotakoa zelako, baina deigarria berdin. Kontua da azkena markada, inoizko beroena izan dela OMM munduko meteorologia erakundearen arabera. 2015-etik 2025-era historiako urterik beroenak erregistratu direla baieztatu baitu erakundeak. Klimaren egoera globalari buruzko txostenean, OMM kohartarazi du 2025 izan dela bigarren edo hirugarren urterik beroena duela
176 urte temperatura neurtzen hasi zirenetik. Izan ere 2025ean ozeanoek metatutako beroa errekor berri batera heldu zen eta berotze erritmoa bikoiztu baino gehiago eginda azken 20 urteetan 1960-2005 aldiarekin alderatuta. Ondoren artean beraz, txostenak honako hauek aipatzen ditu eta gehiago dira, baina esatea itsas ekosistemen degradazioa frogatuta dagoela, biodibertsitatearen galera, ozeanoek CO2 xurgatzeko duten gaitasuna nabar murrizten dela, ekaitz tropikalak areagotzen direla eta urtze prozesua berriz bizkortzen dela, larriagotzen dela pegi eskualde polarretan. Ados, adibiliko era horrekin eta egon nahi dugu adire, egun honek, astelen honek emango duenarekin, Lander Martínez, egunon. Egunon Pegi eta egunon entzuleok. Laguntza humanitarioz betetako Arast elkarteko kamioi bat Iruñatik Tindufeko kanpalekuetara abiatuko da gaur goizeko 12etan. Bestalde, osasun batzordeko egitekoak dira gaur Gasteizko legebiltzarrean hainbat puntu jorratuko dituzte, tartean txertoez hitz egingo dutela aurre ikusten da. Honen arira 10etan Lekuako osasun sailburuak Alberto Martínezek eta Euskal Autonomia Erkidegoko 3 lurraldeetako farmazia elkargoetako presidenteek Osakidetzak farmaziekin dituen programak aurkeztuko dituzte. Goizeko 10etan Iruñean Fernando Domínguez osasun kontseilariak suizidioaren prebentziorako Nafarroako estrategia aurkeztuko du eta 11etan Donostian udalak gorroto gertakarien aurkako protokolo aurkeztuko du udaletxean. Bestalde arratsaldeko 6etan natura ingurunearen eta nekazaritzaren batzordeak Foru Aldundiaren informazioa jasoko du Petronorrek Muskizen duen findegian izandako azken bentzeno IESei buruz. Ekonomian Ela sindikatuak agerraldia egingo du Merkadonako lan egoerarekin eta jazarpen sindikalarekin lotutako informazio berriak aurkeztu eta baloratzeko, hainbat salaketa eta ebazpen judizialen ondoren. Eta Nafarroan goizeko 10etan agerraldi intersindikala egitekoak dira ere La Vela Esteila Sujete eta Komisiones Obreras. Elkarrekin batera Nafarroako aurre hezkuntza hobetzeko aldarriak aurkeztu eta hori hobetzeko abian jarriko duten kanpaina iragartzeko. Kiroletan aipagai bat besterik ez, aste honetan jokatzekoak diren binakako txapelketaren finalaren arira gaur hasiko dira lehen entrenamenduak. Eta kulturan Jurre Ugartek bere liburu berria Arakinen alaba aurkeztuko du goizeko 10etan Donostiako Elkarren. Eta beste aurkezpen bat ere Naia Intxaustik Zainetik Zilarra poesia liburu aurkeztuko baitu Donostian ere goizeko 11:00. Guzti hauekin geldituko era. Eskerrik asko Lander. Gero arte. Eguraldia eta trafikoa Naiz irratian. Errepidetan bada egoi, nabarmentzako jazueraren bat? Aipatzea edo baieztatzea beto esan da, lehen goratu dela egoera Pegi AP8 errepidean, gogorek hartzea bertan, goizeko lehen orduan, Arrigorriaga parean Irunerako norantzan bat ibilgailuren arteko istripuaren ondorioz, dezenteko autopilaketak osatu direla, baina da puntu horretan baieztatu dezakegu, istripuaren ondorioak amaitutzat jo dituztela. Posten gara. Hilaroiek amaitu izanaz, eguraldiaren nondik norako guztiak Iker Ibarluzeak. Asteari ekiteko eguraldiak egonkortzeko bidea hartuko du. Goizean hodei askorekin hasiko da eguna Kantauriar isurialdean eta bertan tarteka eta hemenka euri zaparrada txikiren bat edo beste emango da. Ezer handirik ezala ere leku askotan ateri egongo da eta eguerdi alderako gainera erabat atertuko du. Ego isurialdean aldiz ostarte zabala nagusituko dira goizan goizetik eta giro argia izango da. Eta arratsalde partean lurralde osoan eguraldi guztitsua nagusituko zaigu, naiz eta ipar partean tarteka hodei batzuk agertuko dire. Iparraizea nagusi izango da egun guztian zehar, tarteka bolada biziren bat utziz, bereziki kostaldean eta ondoren Ebro bailaran. Temperatura minimoek eta maximoek aldiz antzeko baloretan jarraituko dute, minimoak 1 eta 8 gradu bitartean errendituko dira eta barnealdean eta altu xamarra duen lekuetan eta ospelak diren lekuetan izotz-puntu bat ere izango da. Maximoek aldiz, ipar isurian 12 eta 15 gradu bitartean joko dute goia, eta ego isurian 10 eta 17 gradu bitartean temperatura maximoetan freskoenak, ohikoa den bezala, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz Erriberan. Informazioaren aria. Alkainen, hainbeste gustatzen zaizkigu dutxako manparak non hilabete osoa eskaini baitiegu. Zatoz orain Alkainera dutxako manparen hilabetea ospatzera. Zuk aukeratu dutxako manpara eredua eta guk neurketak egin garraiatu eta zure etxean doan instalatzen dugu. Hilabete honetan bakarrik dutxako manparen hilabetea da. Astigarragako Alkainen eta Hondarribiko Alkainen soilik. Bai, Alkainen. Momentu bat ezaztu. Badator Loraldia Festivala. Martxoaren 9-tik 28. Sormen ezberdin baten bila, hauxe da zure aukera. Musika, teatroa, dantza, hitza eta berpizkunde kultura lindartsua. Erosi sarrerak loraldiafestivala.eusen eta bizitu Baga Biga Iga Maurizia. Zure lekua hemen duzu.
Loraldia Festivala, Euskal Kulturaren loraldia. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburuordetzak diruz lagundua. Maite ditugu asteburuak. Egunak berandu hasi eta beranduago amaitzen direlako besteak beste. Larun bat eta igandeetan goizeko 9:00 aurrera asteburuko aria. Naiz irratia. Piztu irratia, entzun Naiz irratia. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako Lautada, 91.5. Donosti aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Piztu eta entzun Naiz irratia. Did you read the news in the daily paper, people? The reggae fever is good. Kaixo naizale, kaixo regezale, berriro gaixotzen hasteko prest? Reggae Fever irratsaioaren denboraldi berria bueltan dugu. Azkeneko 15 urteetan bezala, 60. hamarkadako Jamaikar erritmoak landuko ditugu aurtengoan ere. Ordukoak eta gaur egunekoak. Euskal taldeak agenda ere topatuko duzu gurera hurbiltzen zarenean. Zita berria ostegun gauerditan izango da. Eta ez ahaztu, reggae sukarra ona da. Don't you try to stop them, you don't know what it means. The reggae fever is good, the reggae fever. Informazioaren aria. Goizeko 9:00 eta 10:00 guztiz bestelako kontuetara egin beharra dugu salto. Izan ere, belaunaldi berrien erronkei aurre hartzeko umen nerabeen eta gazteen behatoki berria aurkeztu baitzuen hilabete hasieran Eusko Jaurlaritzak. Honi buruz zein egindako lehenbiziko neurketa hitz egingo dugu goiz honetan, eta horretarako telefonaren bestaldean dugu Xabier Legarreta gazteriaren eta erronka demografikoko sailburuordea. Egunon? Egunon, bai. Bueno, zeintzuk dira hasteko behatoki berri honen helburuak? Bueno, nik uste dut momentu berri batean gagozala eta bueno, berri honen aurrean, erronka moduan jarri dugu behatoki barriaren martxan jartzea, ez? Helburua oso argia da. Helburua da, erramintza potente bat behar dugule momentu hontan, eta horretarako, gure helburue da datuak, ezagutzan bihurtzea eta ezagutza politika publikoan, ez? Eta hori da helburu nagusi zen. Horre neraben lehenbiziko txostenak nolako egoera deskribatzen du Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako nerabez? Bueno, nik uste dut momentu honetan aldogule esan balio oso argia dituen belaunaldia dugule momentu honetan. Orokorrean nerabeek posik daude, eurek 7,7 balorazioa ematen dute euren bizitzari. Gero bestalde batetik eskubide zibilen aldeko jarrera oso argia dute gaurko nerabeek, badibide moduan bardintasunezko eskontzari buruz berbaiten galdetzen baitugu, ia uneko 85 aldekoa da, abortuari buruz galdetzen dugunean gauza bera, eta gero klima aldaketarekiko kontzientzia handia duten belaunaldi baten aurrean gagoz.
apurretik ikerketa ikusita, nik uste dut batzuetan gaztei buruz berbaiten dugunean arazo baizala hitz egiten dugu, baina, bueno, datuek kontrakoa diginote. Nik uste momentu honetan belaunaldi oso kontziente bat daukagu, berdinzalea orokorrean eta konprometitua. Nik uste dut orokorrean ondo daude, baina, bueno, ikerketan ikusten den moduan, seinale batzuk horra agertzen dira eta entzun behar ditugu gazteak. Horre, zehazki, ondorioztapen horietara heltzeko, ikerketaren abia puntuan zeintzuk ziren lan hipotesiak? Bueno, alde batetik, gure helburua esan da, gaztien pertzepzioa entzutea batez ere balioen arloan, eta horretarako atal desberdinetako galderak egintzagu, bai ongizateari buruz orokorrean, bai balio desberdinen buruz, ez? Eta hor, galdetu ditugu, bai sare sozialari buruz, bai berdintasunari buruz, bai migrazioari buruz. Nik uste oso importantea da jakitea, zeintzuk izan euren pertzepzioak eta entzutea, ez? Eta gonda, hautsitako aurre iritziren bat, edo usteren bat? Ez, printzipioz, ikerketaren helburua da entzutea eta euren pertzepzioak jasotzea eta ikerketaren ondorioz, datuak argitaratutea. Ikerketak ere ondorioztatu du, apaldu egin dela, gurasoak baino hobetago bizi direnaren sentipena, zeintzuk dira honen atzean dauden arrazoiak? Arrazoiak ez dugu galdetzen. Gure helburua da pertzepzioak jakitea, eta lehen esan duten moduan, naiz eta orokorrean gazteak pinoi edo nerabeak pinoi ondo daudela, egia da, seinale batzuk entzun behar ditugule, eta bata, ikerketa dinon moduan, gero eta gutxiago dira gurasoak baino hobeto daudela uste dutenak. Gero bestalde batetik osasun mentalak gero eta garrantzi handiagoa dute euren bizitzan, eta hau ez da gauza berria, egiten dizen ikerketatan, galdetzen direnean zeintzuk dizen euren preokupazioak, osasun mentala eta ongizate emozionala, gero beti agertzen dira top 3 lehentasunen artean. Eta gero ikerketan ikusten da, neskek orokorrean presio emozional handiagoa adierazten dutela mutilak. Eta nolatan erabaki da arrazoiei buruz ez galdetzea? Ez, azken baten gure asmoa da pertzepzioak jasotzea, eta gero horren ondorioz diseinatzen diez, programa desberdinak eta politika publiko desberdinak. Baina entzutea eta ikerketa hori eukitea oso garrantzitsua da, gero datoak lehen esan duten moduan, ezagutzan bihurtzea eta ezagutza gero politika publikoetan materializatzea. Betidanik ere aipatu izan da, edo uste edo ideia orokor bat izan da, horre bazela kontratu sozial bat, formatzeari buruz, enplegu txukun bat eskuratzeari buruz, gerora emantzipatzeari bide emanez, ikerketan hitz egin dute nerabeek elementu hori buruz? Ikerketan arlo desberdinak aztertu diez, eta batez ere balioetan zentratu gara, eta balio horretan bai aztertu diez, eskubide desberdinen arteko galderak egin diez, eta gero pilpilian dagozen gai batzuei buruz galdetu dira, adibidez sare sozialari buruz, edo migrazioari buruz, edo berdintasunari buruz. Eta horre sare sozialei dagokienez zer esaten dute, hor aipatzen da izpiritu kritikoa? Sare sozialari buruz galdetzen danean, nik uste dut gauza importante bat agertzen dela, eta da, haiek ikusten dituztela argita garbi zeintzuk izen momentu honetan sare sozialetako arriskuak, ez? Nik uste dut eurek kontzienteak dire,
gehienak ganera uste dute, sare sozialak eragine dutela, bai ikasketetan eta bai osasun mentalean bebai, eta eurepedin hoie, sare sozialak harremanak, sare sozialen bitartez egiten dizen harremanak, azalekoagoak direla. Eta nik uste dut orokorrean, aldo gule esan, momentu honetan eskaudela sareekin, nahi den belaunaldi baten aurrean, nerabeek oso konstienteak dire, eta nik uste dut eurek argi eta garbi ikusten dituztela zeintzuk diren momentu honetan arriskuak, ez? Propioki ere galdetu du ikerketak demokraziaren baliagarritasunaz, zer uste dute? Hemen be, desberdintasuna tauz batez ere mutilek eta nesken artean, ez? Hau ez da gauza barria, aspalditik agertzen dan, dato bata aldaketak ikusten diez, batez ere mutilen artean, baina, nera bezaroa etapa bata, eta, iritziak eraikitzen ari diren etapa bata, eta. Horrezak, pixkat pena ematen lehen hitz egiten genuen zergaitiari buruz, eta agian urrengo galdera izango litzateke, eta hori ala baldin bada, uste hori mutilegan ere, aldatu baldin bada, zergaitikan izango den hori jakitea ezagutzea izango litzateke politia? Bai, egia da, ikerketa hau egiten dana, oindala 15 urte egiten gabil ikerketa hau, eta tendentziak be ikusten dira, ez? Normalean galdera berberak egiten dugu, eta egia da, urtero datoaz aparte, tendentziak be ikusten direla, eta tendentziak be ikustea guretzako oso lagungarri da, porbet, programa batzuk indartzeko, edo estrategia batzuk aldatzeko edo berbigildatzeko, ez? Leister gainera hilabetea beteko da, ikerketa argitaratu denetikan, aipatzen zenuen, hau ere badela bide bat politikak diseinatzeko, ez dakit lan horretan hasia zarete edo zerbait aurre ikusten duzue? Egia da, indogunean apostua behatokiak fusionatzeko, helburu bat horretarako izan da, ez? Politika publikoak hobeto funtzionatzeko balelau entzunen behar ditugu, eta behatoki berria sortu dugu balde batetik hobeto ulertzeko nola bizi diren haur, nerabe eta gaztiek, eta egia da momentu honetan bai gizartea eta bai haur, nerabe eta gaztien baloriek aldatzen doazela, eta momentu honetan erronka berriak edo eskakizun berriak eskatzen dozkuie gaztiek eta horrak, eta erakundetatik erantzunen behar ditugu, eta horretarako erramintza potenteak behar ditugu politika barriak martxan jartzeko, eta hori da porbete arrazoi nagusia behatokia berabe indartzeko eta tresna on bat izateko honek politikek hobetzeko, ez? Adi izango gara hasitako eta jarraipena duen bide honek ere, politiketan nolako ondorioak izango dituen. Xabier Legarreta, Gazteria eta Erronka Demografikoko sailburu ordea, eskerrik asko gizonetan gurean izategatik. Bai, mi esker zaueri. Aipatu dugu, ikerketaren nondik norakoak, eta nik ere agerian utzi dut, hor zergaitiak ezagutzea gustatuko litzaidakela. Garbine, zu nola ikusten duzu ikerketa hau? Barkatu, mikrofonoari nintzen bilatzen. Oso interesgarria iruditzen zait. Egia da, gaur egun denetako badirudi denetako behar deula behatokiren bat, edo ikertaren bat, edo inkestaren bat, ezta? Baina nahi interesgarria iruditu zait. Nera bezaroa, ni ez naiz aditua zertan, noski, baina argi dago
norberaren, nire esperientziagatik, bai nire eta nire semengatik, nerabezaroa garai komplikatua dela, ezta? Persona, orokorrean personentzat, eta, bueno, umerotik ateratzen ari zarela, transizio garaia dela dirudi, munduan tokia bilatzen ari zara, ari dira, nerabeak, eta batzutan zaila dute toki hori aurkitzen, ezta? Eta munduarekiko hainbat arlotan zaila dute, edo zaila sentitzen dute posizio hartzea, toki hori hartzea, beraz garaia komplikatua. Ez dakit gaur egun komplikatuagoa den edo ez, nik dauzkat 75 urte, eta orduan nerabezaroa aspaldian utzi nuen noski ahaztuta daukat, baina egia da orokorrean nik esango nuke antzeko sentimenduak eta antzeko pertzepzioak, pertzepzioak behar bada ez, baina sentimentuak ez, pertzepzioak zerikusia dute munduaren egoerarekin, ezta? Eta baina alere iruditu zait oso interesgarria edo ezakit ez nuen behar bada, espero esan du edo horrela ulertu diot Legarretari adibidez, sare sozialekiko oso kontzienteak direla, nerabeak eta arriskuak eta ezagutzen dituztela, edo horrela ulertu diot. Nik ez dakit benetan horrela den, iruditzen zait nahi sare sozialen kontua edo sare sozialen manejoa denoi eskutatik analde digula, nolabait edo galdu egin dugula orokorrean ere bai. Horren kontrola, eta ez dakit, ez dut uste nerabeek egoera horretatikan kanpo edo at geratzen direnik, ezta? Nei hori iruditzen zait oso komplikatua hori, oso zaila, eta baita ere berdintasunaren kontua. Ez zait argi geratu, zer esan nahi izan duen Legarretak horri buruz, baina argi dago genero berdintasunari buruz edo nesken eta mutilen arteko berdintasunari buruz oraindik edo berriro ere zailtasun handiak dauzkagula, zailtasun eta arazo handiak dauzkagula. Ez dakit nola ateradan hori lan honetan edo inkesta zabal honetan ikusiko dugu. Baina tira, niri iruditzen zait, arduradun publikoek eta erakunde publikoek kasu honetan Eusko Jaurlaritzak eduki behar dituztela datu horiek, ezagutu behar dutela benetan ondo gizartea, eta nerabeak noski parte dira gizarte honetan, gazteak izango dira laster, transizio horretan daude, eta helduak noski baita ere. Eta horretarako nerabezaro hori zaindu egin behar da, eta zaintzeko ezagutu behar da ondo. Beraz, ekimena interesgarria iruditzen zait. Ekina. Bai, ari nintzen osatzearren, begiratzen egunotan, eta justu ostogunan badaukagu autobombo pixka bat egingo dut, kolpez kolperen aurreneko zuzeneko saioa Galdakaoko udalari esker, antzoki batean, eta gaietako bat, hain zuzen ere, Jule Goikoetxearekin aipatuko duguna, hauxe izango da, eta uste dut lotura zuzena baduela. Eta datu hauek edo inkesta hauek ez dira oraintsukoak, baizik eta azken urtetan lantzen ari direnak, ez? 2030 begira jarrita, emakumezkoen 45% dagoeneko ez duela bikoterik izango eta ez duela seme-alabarik izango. Ez da ez duela bikoterik bilatu, edo gajoa garai bateko neskazar geratuko zaigu, justu alderantzizkoa da, ez? Harreman dependiente eta zaintza afektiborik gabekoak nolabait iraungita geratzen ari direla, eta belaunaldi berriek nolabait egiten duten autua, bai, hauxe dela. Beraz, horrek demografian ere eragin zuzena izango du. Egia da, mendebaldeko testu inguruan egindako indusketa eta datuak direla hauek, baina uste dut lotura zuzena izan dezakela, eta uste dut generoaren sesgoa hemen nabarmen aztertu beharrekoa dela, aintzat hartuta datozen belaunaldiei buruz ari garela, ezta?
Uste dut gaia sakonean aztertzekoa badela, gizartea errotik eraldatzen ari delako. Bai? Eta orduan uste dut erakunde publikoek ere badutelako kezka bat, familia unitate arrunt horien gainean, zergadun horien gainean eraikitako sistemak direlako, gure esate baterako, eta honek aldaketak ekarriko dituelako. Ez bakarrik azpiegituren antolaketan, baita zerbitzu publikoei dagokinean ere, ez. Eta honekin halako datuak edo inkestak egiterakoan ere, iruditzen zaite, akaso jarrerari dagokionean ere, ez? Geure gurasoak baina hobe biziotek gara. Eta uste dut hemen ere genero sesgoaren ardatza ere beharrezkoa dela, zergatik. Geure amak baina hobeto bizi gara, galdera nahiko konplexua da erantzuterako orduan, ze esate baterako begira haurdunaldiaren edo geure erreproduzio sistema edo geure erreproduzio eskubide horiek ze puntutan dauden oraindik orain, ez? Hobe bizi gara, aldarrikapenak bere horretan segitzen du, eta ustez herrialdeak garatuagoak izanik ere, geure oinarrezko eskubide batzuk oso teinkatuta eta ari batetik zintzilik ikus ditzakegu, ezta? Horren adibide bezala jarriko dut, ez dugu aipatuko, baina Aste Santuko prozesio hori, estatu osoan hiriburu bakarra ginen, Donostia alako Aste Santuko prozesio hori gabe, alako kaputxoiak izan gabe gaure kaleetan, eta ara non, eta izango duen. Eta entrenamendu horiek gainera, haurdunaldiak eteteko klinika, zerbitzu publiko eskaintzen duen klinika batetik 100 metro eskasera, eta gainera errezuan ari diren Garizumako bolondrez katoliko muturreko horiek, ez? Orduan, zentzorretan eta harira pixka bat bueltan etorriaz, uste dute, hobe bizi ote diren, ez dut uste sensazio hori dutenek belaunaldi berriek, eta horri erantziko diot beste elementu bat, eta da, emakumezkoak nolabait ere bat esprimitzen dituen sistema batean bizitzen segitzen dugu. Sistemak zorra handia dauka baita ekonomikoare emakumeokin. Emakumeok lan gehiago egin behar dugu, bizitzako aspektu guztietan, emakumeok ahalegin gehiago egin behar dugu geure proposamenak eta geure hitza onartua izan dadin, aintzat hartua, eta produktiboki ere kualifikatuak izateko geure ahotsari dagokionean, beraz, uste dut, belaunaldi berriek hau ere pare-parean daukatela, eta honek ondorioak ere izango dituela, halako talka bat ere ikusten delako, eta arrakala horrek ondorio batzu ere ekarriko dituelako. Pixkat esaten zenuetenatik jarriki, horre ikerketan galdetzen denean gurasoak zure adinekoak zirenean baino hobeto bizi altzara, horre neska eta mutilen artean badago 10 puntuko ezberdintasun bat, eta hemen aipatzen da, 2025ean neskek mutilek baino pertzepzio negatiboagoa dute. Nesken 45,9% uste dute beren gurasoak nerabeak zirenean baino hobeto daudela, mutilak baino 10 puntu gutxiago, mutilen artean hori deritzotenak 76,2 baitira, eta gainera ere ikusten da, joera bat badagola, esaterako adibidez, alde nabaria badago, 2017 urtean galdera hau egin zutenean, 80,8%ak baieztatu zuen gurasoak nerabeak zirenean, baino hobeto bizi zirela, eta datu hau, esan behar dena da, minimoetan dagoela, 2008 urtean egin baitzen galdera, orduz geroztik beranzko joera bat izan zen, 2013 urtean minimo bat 79,8ko usterekin, orduz geroztik gorantz, eta orain, bera, eta hemen ere aipatzen dena da, ere, COVID-19 eregina, aipatzen da, COVID-19 pandemiaz geroztik, gurasoa baino hobeto bizitzaren pertzepzioa, berakada jarraitua izaten ari da. Bueno, ez dakit aipatzen dugu, ez dakit asko aipatzen dugun, ez dugu askotan aipatzen pandemiatik gelditu dena horre kontu asko hartu zaigu, eta gero hor COVID iraunkorra daukan pertsonek bai altxatu izan dutela ahotsa beraien egoerarekiko, eta ez dakit, nahiko nuke jakin ez dakit, zuek gizartean nola ikusten duzu, pandemiaren arrastoak oraindik nabaritzen dira, eta bereziki aurretan oraindik ere nabaritzen da hori, ekine? Galdera konplexua da hori, datu hurik eduki gabe erantzuteko, beraz, iritzi erabat xume bat izango da hau,
ni gainera izeba papera jokatzen dut, hilobak dauzkat, eta ez da hain justuki zuzenan garai honi lotutakoa ez da. Edozein kasutan pandemiaren arrastoa antzematen da, ez dakit aurrengan, baina bai biztanleriarengan, itxialdi egoera horrek arau hainbat edota ohitura hainbat goitik berak erori arazi zituelako, baina gauza bat esango dizuet, txeratzea egin du eta pandemiak arrasto bat utzi du, baina ez dakit banik egunotan eta ja azken hilabeteotan esate baterako Washingtongo etxe zuriak Israelekin batera mundu mailan aurrera daraman zuzeneko streaming bidezko genozidio hori nazioartekoren arteko aro guztiak hankaz gora botata ezote den danbateko handiagoa eragiten ari, Zalantza dauzkatze, astertzen asterakoan pandemiak izan zituen ondorioak, akaso aldekotasun batzuk bilatu genitzake momentu honetan bizitzen ari garen egoera hain histeriko honi. Orduan, ondorioak utzi dituela ez daukat zalantzarik. Orain, aurrengan zenolako arrasto eta beraz, datu hauetan zenolako aztarnak dauden, ez naiz ausartzen horretan gehiago sakontzen. Gizarte aldatu egin da, eta gizartearen tentsio horrek, bizipen horiek ere, ondorioak utzi ditu. Orain, horrek aurrera begira ze aztarnak gehiago uzten dizkigun, ez naiz atrebitzen gehiago aipatzen. Bazpare hementxen utziko dugu ariketa hori eta esango dugu Ipar Euskal Herriko hauteskundeen bigarren itzulia amaitu zela igande honetan eta Baionako alkate izaten jarraituko du Janren Etxegaraik ezkerreko aliantzari irabazi ostean. Biarritz berriz galdu du eskuin tradizionalak eta Serge Blanco errugbi jokalari ohiaren mesedetan. Kanbon Peio Etxeleku jeltzalea nagusitu da eta bokalen lehenbiziko aldiz ezkerreko abertzalek babesturiko zerrenda nagusitu da. Jon Tellaria. Ipar Euskal Herriko bigarren itzuliko hauteskundetan Baionan zegoen dema nagusia lehen aldiz bat egin zutelako Alderdi Sozialista Frantziarraren ingurukoek ezkerreko abertzalekin. Jean-Claude Iriart alkate izan zedin. Ez da aldaketarik izan gordea eta Janrene Etxegaraik jarraituko du Baionako auzapez izaten. Lehen itzuliko botoekin alderatuta Etxegaraik abstentziotik eta agian eskuin muturretik ere babesa jaso du. Ezkerreko aliantzan itxuraz Ezker Jakobinoak ez du abertzale batek idaturiko hautagaitza babestu nahi izan. Halere bigarren itzulian lehian egonda bide berri bati ekiteko oinarria ezarri dela uste du Iriart alkate gai abertzaleak. Idurizen zaut hor hasi ditugun gauzak hor, edo ezagri sortarazi ditugun hasi horiek, zerbait emanen dutela goizara behant Baionako hirian. Biarritzen izan da bigarren itzuliko aldaketa esanguratsuena ideologikoki, zaharrak berri, alkate berri ere zentro eta eskuinaren artean kokatzen baita, baina eskuin tradizionalak alkate makila galdu du Serge Blanco errugbi jokalari ohiaren mesedetan. Blancoren zerrendan den Peio Abeberrik aldaketa gogoa katalizatzeko gai izan direla nabarmendu du garaipen erdiotxi orduko. Miarristarekin lan egin dugu, hitz egin dugu, eta azkenean miarristarekin hitz egiten duzulaik, hori emaitza hori baduzu. Baionan lortu ez dena auzokoa duen bokalen gertatu da ustekabean abertzale eta ezkertiaren aliantza gaiendu baita Matie Horn izango da alkate berria. EH Bairen babesa izan du zerrenda honek eta aldaketaren garrantzia nabarmendu du Gabi Mueska zerrendakideak. Biztan da plazeraz eta lan anitz egin dugu azken urteuntan eta uartzea azkenean herriko jendea guri konfiantza egiten duela gauza biziki importantea da. Donibane Loizunen sorpresa bigarren itzuli bat izatea bere izan da, baina emaitzan ez, babesak pixka bat kamustuta, baina Jean-François Irigoyen eskuindarra izango da alkate. Azkenean Benedikt Luberriaga zentrista izango da alkate, baina gertu izan du ezkerreko abertzalen zerrendaburua, Elorri Manterola 4 puntu eskexera. Urruñan lehen itzulian atzeman zitekena gertatu da, eta ezkerreko abertzaleek alkatetza galdu dute Sebastien Etxebarne zentristaren mesedetan. Biziki konten naiz, konten gara, pozik, izan dena, eta lana badugu guai, Kanbon aginten makila galdu du Christian Debezek, Frantziar parlamenturako hauteskundetan EH Baiko Peio Duforen aurka galdu zueleia oraingoan, udal gobernuan bidelagun izan zuen Peio Etxeleku jeltzalearen aurka galdu du.
kanboarrik ulertu dute zer zen gure proiektua, zer zen gure joka moldea. Maulen ezkerra da nagusi, Luis Labadot komunistak eutxirio karguari eta bigarren indarra EH Baik lagundutako hautagaitza izan da. Hendaian aliatuak aldatuta baina alkatetzan segiko du Kotxe Zenarrok, ezkerreko abertzalen hautagaitzak igoera nabarmena izan duen arren. Arbonan jarraikortasuna irudikatzen duen Guillaume Fourquet izango da alkate eta Beskoitzen karguari eutxirio Pascal Jokuk. Askorentzat ospakizun gaua izan zen atzo gauekoa, eta ez dakit, zer nabarmenduko zenukete, Iruzkin gaiztotxo horietako batekin hasteko, zenbat abesten den Ipar Euskal Herrian. Eta hauteskunde gauean ere elementuetako bat, eta euskaraz. Zer den, Ze askotan Hego Euskal Herritik alako gainbegiratu bat ematen dugu, ezta? Ipar Euskal Herriari gure foruak eta sistema jakoboino zentralista horretan, askok nik Infozazpi irratiari eskertu behar diot, ikasi izana, oinarri bat behintzat, Ipar Euskal Herriari dagokiona bai antolaketa, instituzio sarea eta hauteskunde bozkak, ez? Interesgarri iruditu zehalako beti gainera, ez erronda bakarreko kontua izatea, eta norberak halako ariketa politiko bat egin behar izatea bere baitan, etxean, norberak bere inguruan, akaso, ustez, buruz, bihotzez, lehen boska bat egin ondoren, bigarren ariketa bat egin arazteko almena duelako sistema honek, ez? Eta horre zen olako aliantza jokatu ze. Hego Euskal Herrian esate baterako, ben gobernua osatuta opatean esaten duzu, baina hauek hauteskunde kanpainan ezalbiltzan mokoka eta opatean orain gobernuan ditugu, ez? Biak bat, eta ez dut boskatu ez bata ez bestea, eta ni boskatutakoa ez dago inon ordezkatuta, esate baterako ez da. Halako, ordan, joko demokratikoari dagokionen uste dut eredu aztertzekoa dela, eta Euskal Herriaren aniztasun horretan beste zera bat, ez? Eta euskalduntasun hori aipatu dut, ze deigarri egiten zait, arko guztia aintzat hartuta ere, nolabaiteko euskalduntasun horrek zenolako presentzia daukan, batzutan folklorikoa irudituko zaigu, baina uste dut ez dela folklorikoa, eta interesgarria egiten zait, eta analizian ere aipatuko nuke norabide hori, ez? Gero, zentralistak, eskuina, komunistak ere baditugu zuberoan, abertzaleak, ezker independentista, tira, uste dute oso azterketa interesgarria eskaintzen dutela hauteskunde hauek, nahiz eta aurreratzen dudan, azken garaietan ez duela zuzenan jarraitu Ipar Euskal Herriko aktualitatea, beraz ez da inundik inoran erasmoamenak asartzea. Eta Garbine, zuk zer nabarmenduko zenuke, hola, bote prontoan? Bueno, batetik emaitzak oso desberdinak izan direla, ez da, esan nahi dut herri detalle guztikin, nabardura guztikin aipatu zaizkigu, eta oso desberdinak izan dira. Orokorrean alere, nik uste dut azpimarratu behar dela eskuina eta zentro eskuina eta eskuina garbiki gailendu dela, o gailendu direla, eta ala ere, bueno, ezkerrak eta abertzalek hainbat tokitan aurrera egin dutela, ez da. Naiz eta askotan, herri askotan ez duten lortu irabaztea. Orokorrean behintzat hori, nik uste dut Frantziari orokorrean ere bota bartzaiola begira da, iparraldeari eman diogu, baina Frantzia orokorrean ez da, nik uste dut ultraeskuina aurrera egin du, baina ez uste zuten, beraiek espero zuten, eta nahi zuten noski neurrian, eta nik uste dut hori interesgarria dela, eta hori zorzai horren oinarrian dago, ekinek aipatu duena, bigarren buelta, bigarren itzuli hori. Nik uste dut bigarren itzuliak abantaila asko dauzkala, oso sistema interesgarria dela, alde batetikan gobernagarritasuna errazten duelako, eta bestetik boto emaile bakoitzak oso ondo pentsatu behar duelako, ez da bigarren itzulian nori eman botoa. Horrek, aliantzak, lotura desberdinak sortzen ditu, oso politiak, oso interesgarriak, batzutan gero irauten ez dutenak, baina beste batzutan bai, eta nik uste dut horri bere, buelta bat eman barko litzaiokela hemen, naiz eta sistema, hauteskunde sistema guzti zirauliko lukeen, eta nik uste dut ezinezkoa dela momentu honetan, baina oso interesgarria da, ni beti gustatu izan du zait, egia esan.
Horre hain zuzen, aliantza sistema horrek ere ekarri zuen, gutxi askok espero zutena, Baionako ezkerreko aliantza hori, Etxeto eta Iriarten artean, baina azkenean ez da nahi besteko atxikimen lortu, eta Janren Etxegaraik jarraituko du izaten, Baionako alkatea ondorengo 6 urteetarako, ez dakit, jendeak horra hasieratik eta gu geuk ere hauteskunde hauen gakoak aztertu genituenean Frank Dolosor, Jose Luis Aizpur eta Maite Uiria lankidekin ere esaten zutena zen. Hiruetatik inorrek ez zuen esaten halako batasun bat egoteko aukera zegoenik. Agian gertatu zaiena da Baionarrei ikusita bi posizio hauek betidanik nahiko antagonikoak edo izan direla modu batean esatearren, agian horrek ez du eragin behar besteko sinesgarritasunik edo, Garbine? Bueno, Kine, salten gogo. Bai, ez, aipatzen zenuena, ez? Etxegarairi ez diotela kendu bere auzapez lekua, ez? Eta Ezkerreko Aliantzak ez duela lortu Etxegarai garaitzea 90,7 horretan, ez? Pixkate Baionako herriko buz horiek aztertzen hasita, Ezkerreko Aliantzak 91 eskuratu duenean, ez? Eta eskuin muturrak hori ere aipatu beharrekoa 8% hori, ez? Horren ondorioak edo aintzat hartzekoak batetik eskuin muturrak ordezkaritza izango duela, kasu horretan, herriko kontseiluan. Eta bestetik, Ezkerreko Aliantza hori oso gertu geratu dela, ezta? Beraz, Etxegaraik bere horretan segituko du, eta ez dakite okerrez nabile, baina Agur jaunak ere abesten erentzun dituen atzo bosen emaitza jasota ere, baldintzatu egingo duen Ezkerreko Aliantza izango da. Halako ordezkaritza izan da, ezta? Orduan nik uste dute Etxegarai, behintzat nire impresioa da, badela politikoki inteligentea den auzapez bat, ez da auzapez soila gainera, Euskal Herriaren, Ipar Euskal Herriaren goi ordezkari izateko aginten makila ere eramatea ere izan du ardurapean. Uste dute Etxegarai badela nolabait etorkizunari begira jartzen den hautagai edota ordezkari instituzional politiko bat, eta ikusteke zenolako garapena ere izango den datozen 6 urteotan, ez? Nik uste dute emaitzak interesgarriak direla, eta orduan kendu ez Etxegarairi, baina hemen garaikur hori nahiko konpartitua izan daitekela, uste dut, eta Ipar Euskal Herrian ezkerreko eta abertzale diren hautagaiek egindako ibilbide iruditzen zait benetan balioan jartzekoa, eta oso emankorra izaten ari dela, ez? Uste dut, hau etorkizunari begira, nolabaiteko atariko bat badela, Ipar Euskal Herriak historikoki izan duen alako premia, ez baurruka soilik baizik eta premia gorri hori, bere egiturak eta propio hori nolabait burura eramateko eta goi mailatara eramateko. Uste dut ari direla, eta abiadura handiko trenaren proiektua bada horretan ikuste dut adibide. Ze askotan sigla eta hauteskundetako emaitzetan buru belarri ibili gaitezke, baina egunerokoan eragina daukaten erabaki oso garrantzitsuak ari dira hartzen Ipar Euskal Herriko udaletan. Hego Euskal Herrian ala balitz ere, abiadura handiko trenaren egoera eta aurrekontua bera, oso ezberdina litzateke, ez azken batean hirietan hartuko nuke erabakia, ezta? Ez nolabait urrunago goratzen diren erakunde autonomiko, eta kaso ez hain gertukoetan, ez? Beraz, bueno, tira, uste dute ni Garbiñerekin ere bat nator horretan, oso hauteskunde interesgarriak dira hauek, eta kaso, uste dute Euskal Hedabideetan presentzia dezente areagotu dutela, eta hori ere bada nik uste dut azpimarratzeko kontua, ez? Inoiz baina informazio gehiago izan dugu Ipar Euskal Herriko hauteskunde hauei buruz, eta hori ere poztekoa da. Baita, hala da. Garbine, ezagit horraltzauden. Bai, hemen egon, baina justo jaso dut anetikan gauza bat dei bat, eta ezin izan dut erantzun bai, ados nago ekinek esandakoarekin, ezta, aipatu dut nik leno, ezkerrak eta abertzalek, eta ezkerra abertzalek batzutan aurrerakada egin dutela, interesgarria, ez dutela, naiz eta ez duten lortu toki guztietan gaientza, irabaztea,
baina tira nik uste dut aurrerakada garrantzizkoak direla, eta ultraeskuinaren zera, ez dut esango porrota, noski aurrera egin duelako, baina ez du lortu espero zana, eta bigarren itzuliaz, berdin, errepikatuko nuke, baina ez errepikatzeagatik, ez dut berriz esango ze gauza interesgarria den, eta nola egonkortzen duen niretzat behintzatzea jendearen kontzientzia botatzerakoan, botoan baterakoan. Eta honeko goizeko 10 gutxi pasata, hementxen agurtuko zaitu Garbine, eskerrik asko gizonetan gurean izateagatik. Eskerrik asko zuei, ondo izan eta aste ona izan. Eta azken galdera batekin zuri ere egingo dizute elkargoari buruzko beste fase bat zabaltzen da orain, eta aukera ezberdinak badaude bereziki elkargoaren azken urte hauetan eman zuten beste pausoetako bat ere izan zen, taldeak sortzearena, EH Bairen bueltan talde bat sortu zen, baita ere Peio Etxelekuk ere abertzalen beste talde bat sustatu zuen. Hor orain artean ere elkargoa zuzentzeko ere egon dira abertzaleak, Janrene Etxegarairen bueltan izan diren hautetsi ezberdinak, intrigagarria izango da akaso orain, eta bereziki ere agian ere abertzalen artean agian aipatu beharko dutela, edo batasunen sortu, edo zein lehenetxi, egia da, esaterako Peio Etxelekuk orain egun hauetan bereziki Hego Euskal Herritikan referentzialtasun handia irabazten ari da, baina Ipar Euskal Herri osoan luze eta zabalean behar beste hautetsi egongo dira, bere aukera babestuko dutenak, horiek dira sortzen zaizkigun galderak orain. Eta nik uste dut azkenan ardatzak diren galderak direla horiek, ez? Elkargoa berritzeko orain izugarrizko lehia izango delako, inoiz izan den lehiarik handiena, akaso, ausartuko nintzateke esatera, zenbakiek akaso aukera bat baina gehiago ere mahai gainean jarriko dituztelako, eta ez nuke errepikatu nahi, baina uste dut eredua benetan interesgarria dela, eta uste dut behira, Garmin eta biok bat gatoz horretan, korrikarekin ez gara bat etorri, baina honetan bat gatoz deigarria dela, eta akaso momentu batez Hego Euskal Herrian ere alako alderaketa batzuk egiteare ariketa bat dira. Nolabait esatearen ikasteko aukera eman dezaketen ariketak ere badirela, ez? Halako kontzientzia sakonagoa uzten duelako, autu politikoa egiterako orduan, eta gerora instituzioak eurak ere osatzeko, beste nolabaiteko ariketa demokrazia aplikatzeko bestelako ariketa bat delako, ez? Baina tira, nik uste dute tentuz eta gertutik jarraitu beharko genukela prozesu guzti hau Hego Euskal Herritik, honek ere eragina izango duelako, Euskal esan dezagun panorama politikoan, bai? Ohituta gaudelako Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako burutzagi bat izatera, kasi-kasi, Nafarroa bizka bate alde batera geratzen zaigu, eta Ipar Euskal Herria esan dezagun, instituzio propiorik ustez izan gabe, nolabait bigarren edo hirugarren maila baten egonda urte luzez, ez? Uste dut orain gero eta parekoagoak izango direla, dauzkagun hiru instituzio hauek, mugaz gaindiko erakundeak ere dagoeneko geure panorama politikoan eta administratiboan gero eta ohikoagoak bilakatu dira. Beraz, honek etorkizunari begira ere euskal instituzionalizazio hori edo nazio ikuspegi horretan ere panorama nolabait puzle oso bat izateko aukera eman barko liguke eta aipatzen duena, ez? Zerbitzu dagokienan eta informazio zerbitzu dagokienan ere horrantzen da nolabaiteko parekatze bat badagoela eta hori ere txalotzekoa da. Hemen txan agurtuko zaitu gaurko honetan ekinen, mila esker gurera gerturatzeagatik. Zuei. Eta goizeko 10 gutxi direla esango dugu. Satxek salatu duela, profesional sanitarioen aurkako erasuek gora egin zutela 2025 urtean eta neurriak eskatu dizkiote Osakidetzari. Zehazki sindikatuak salatu du, Osakidetzak ez dizkiela datuak modu ofizialan ematen eta zerbitzu erakundetatik jasotako datuek zifra kezkagarriak islatzen dituztela azaldu dute bereziki lehen mailako harretan eta bereziki erizaintza kolektiboan gehienak emakumeak baitira. Gertakari gehienek hitzezko erasoak izaten jarraitzen dute, 84%, baina eraso fisikoak izaten jarraitzen dute sexu erasoak barne. Janire Temprano, Bizkaiko Osatxe sindikatuko idazkari ordea da, egunon? Egunon danori. Osakidetzak ez dituela erasoi buruzko datuak eman salatu duzue, zer dakizue honi buruz eta zuek azken finan datu horiek gabe nola egiten duzue kontaketa?
Bueno, azkanean badakigu gero Osakidetzak datuak bota bazala, baina, azkanean guk egunkarizak eta berbaik egin unian ez diren uzan datuak. Eta gu orduan gure datuak ataraten dugu, ze azkanean delegatuak daukaguz, Euskal Herriko leku guztizetan, eta prebentzio unitatietara juten gara, eta azkanean bertan irakurten dugu, astero zenbat eraso izaten dizen, zelako erasuak dira zen leku bakoitzean etzen dizenak, orduan guk argazki bat eukagun, baina, ez zirian datu ofizialak guk emateko moduan. Baina, gaur egun ja badaukaguz Osakidetzak eman dituen datu ofizialak. Eta bataz beste, astero, ideia bat egitarren, zenbat eraso zenbatzen dituzue? Gauza bat da, Osakidetzan, profesionalok eraso bat jasaten dugunean, benetan juten dan pertsonia prebentzio unitatera salatzera, eta gero beste bata benetan errealitatea zein dan. Zoritzarrez, ondinoko lan asko dago egiteko, ze lankidiok ez gara juten esaten dutenean neu barne oina juten az, baina erizaina izan az pilo bat urtetan, eta ni neu izan dora pilo bat eraso, eta ez naiz joan salatzera. Ondinoko profesionalok ez daukau oitzuria salatzera juteko. Horregatik, zatzetik guk beti esaten dugu, Osakidetzak argitaratzen dituen datuak, ikusten da, 11% bajatu dela pasadan urtetik aurtenera datuak, baina hori ez dela errealitatea. Gu egunero gaoz, erizainok eta fisioterapeutak berbetan, eta askotan neurakin zagozenean esaten kontaten gaitzuen bitu. Atzo hau pasazaten edo bestia pasazaten da. Gu, azkanean beti gauz esaten salatu eta salatu hori da gure hitza, tolerantzia 0 eta salaketa hitza gure hauan egunero hor dago. Baina bai egiza da, jente askok eta profesional askok ondinoko ez dizela juten prebentzio unitatera erasoak salatzera. Eta denboraren poderioz, zuek nabaritu zue joerarik, profesional gisa erasotuak zarete, ala errespetu gehiago duzue, joeraren bat bada? Ikusten dena, da hor bai egiza da datuak dagozela, naiz eta esan dugu moduan ez izan errealitatea, baina argazkitsu bat daukau, bazelan, normalian emakumeak dizela gehien erasotzen dan generua, ez? Eta hori azkanean oso kezkagarriza da bebai. Geu gara erizainok normalian gehiengua emakumeak izaten gara, eta geu gara batez 124 orduak hor gagozenak, eta azkanean geu jasotzen dauz eraso gehienak. Bai da egiza 180 erasoak itzeskoak dizela, baina fizikoak bai hor dago zela, eta ezin gara astu naiz eta itzesko erasoak esan azkanian pertsona horreri kalte bat etzen dotzo. Azkanian ez dotzuz eta apurtu bihar besua gerozuk kalte bat izateko, domin bat izateko. Nik aldotzut esan adibidez, ezken neure kasua kontakotzut, besua apurtu neban, eta otzaileko amaierako hastian, errehabilitaziora ju nintzen. Eta zu errehabilitaziora juten zara beti ordu bardinean, normalian makina bardinara. Eta bertan eguan fisioterapeuta. Eta egun baten ju nintzen, eta neskia bakoitzaria eguan ikaratuta, beldurtuta, ansietatiaz, aurrerako pertsonia ezalako bere orduan etorri, eta ezautzanian, ja ezin zara sartu zure makinan, neskiari mehatzatzen azizakon, itzesko erasuak botaten, edo zerrezaten, eta, gero neskia geratu zen, oso beldurtuta. Bigarren egunean, bardina pasazan. Eta hirugarren egunean, bardina pasazan, baina gainera erasuak gero eta injartsuakok, ez fizikoak, baina erasuak azkanean, fuertiagoa, itzesko eraso horrek azkanean gero eta fuertiagoa zirian, iragindu eieutzan,
da azkanian bai egia da, bertan eguazan beste pazienteak sartu zirila erditik, baina profesional hau, fisioterapeuta hau, ni bera gazin eman berba, oso ikaratuta iguan, ansiedadia zeuan, baina ezan joan gero prebentzio unitatera salatzen. Horritzatik esaten dutzut, bai daukagula argazkitu bat, oseak iretza botatzen da bezenian datuak, zedatu horrek benetan hor dagoz, baina hori azkanean ez da benetan bizidan errealitate bat. Eta azaldu duzu, horre zuela salatu, baina bai gertatu izan zen egoera izan zela, bigarren eraso bat, hirugarren eraso bat ere, ez dakit, hor ikusita egoera horiek badago protokoloren bat, ze hain justu erasoa bera errepikatzen joatea, larritasuneko kontu bada. Bai, horretzaitzi gure proposamenak, euretariko bat adibidez, historia klinikoan indarkeria alerta bat egotia da. Hau da, pertsona bat ikusten duguna, ikusten duguna, juten dela nonbaitera, da azkanean, bertan, arazoak sortzen dituz, ez? Edo, juten da beste nonbaitera, eta bai. Orduan, indarkeria alerta bat badaukazu bere historioan, azkanean zuia badakizu, lehen, pertsona bat daukazula, igual, ondo doila dana, baina berez ja, arrisku txuagoa dela beste biztalde bat baino, ez? Orduan baia hor, protokolo bat aldozu biztu, igual adibidez, zelatari bat, zegoa zegotia edo, zegoe beste era batera edo egotia, ez da? Gero bebai eskatzen duguna, karo, prebentzio prestakuntza bat, ez? Bebai lankiliok ikasin birdugu, azkanian hori zelan hasten dan, hori gitxik-gitxinak hasten da hori dana, bideratzen ikasien birdugu geue bai, azkan finean gu erizainok gara eta fisioterapeuta gara, ez gara psikologoak, igual aldosuna ikusi barazo bat datorrela eta bideratu, azkanian hori gitxik-gitxinak azortzen hasten da. Segurtasun neurrizia bai eskatzen dugu, sanditzia, badakigu adibidez, larrialdizetan sortzen dizela beti arazo gehiago hospitalizazioan, baino lehen arretan sortzen diraz batik bat eraso hauek, gero bebai kontuan lehen arretan egoten zerila, adibidez, neu erizain moduan, gela baten sartuta beste norbaitegaz, bera pertsonia eta neu bakarrik. Da hor zer pasaten dan, inorek ez daki. Gure proposamenak izaten diraz, plantillak indartziaz, badakigu normalian, izaten dizela, erasoak izaten dizela normalian, bai, ospitalian askotan, ez daukelako, igual behar daben tratamentua momentuan, edo azkarnean zenidia, urduritasun giro bat dagolako, ez da, zure zenidia gaitxori dagolako, baina badakigu bai beste askotan daukaguzen zerrenda luziak aitzik dizela, orduan plantillak indartu enbirdiraz. Eta horretarako beste proposamen bat da, osi bakoitzean jarraipen batzorde bat egotia. Eta beti gu gabitzen eskatzen zatzetik da, erasoen behatokiza berraktiei batzia. Azkanean, 2021 batetik goiaz eskaera hau eskatzen osasun zaiari, bertan lantzeko ze azkanean hau arazo larri bata. Eta gure helburua da eraso bakar bat bez ez egotia, zero tolerantzia, baina horretarako danon artean batu birgara, danok parte biharra izan dugu, bai zuzendaritzako pertsonak, bai geu erizainok moduan, biztanliak azkanean behatoki hori oso proposamen indartsua iruditzen gaituz, ze bertan aldokuz ikusi ze neurri hartu, ze ondorizo aldira zegoen neurri horrek hartuta, baina ez gara batzen, ez gara batzen 2021 batetik. Orduan azkanean arazo larri bat daukagu aurrean, datuak emoten dugu urtero, baina azkanean nondinoko gauzia ez doi aurrera, duen berdan moduan. Diegon berko dugu orduan, protesta honek ekar ditzaken ondorio ez. Eskerrik asko, goiz honetan gurean izateagatik, Janire Temprano, Bizkaiko Satxe Sindikatuko idazkari ordea. Eskerrik asko zueri gure hitzen zutiarren.
Goizeko 10 dira, ekialde ertaineko gerra 24. jardunaldira heldu da, bonbardaketek ez dutetenik eta petrolio zein gasarekin jaso daitekeenak kezkarazten ditu nagusiki estatu buruak. Lander Martínez, egunon. Egunon Pegi eta egunon, entzule. Fatibirol Energiaren nazioarteko agentziaren zuzendariak esan du ez dela mehatxutik salbu geldituko den herrialderik egongo, bai estatu du gutxienez ekialde ertaineko 40 energia instalakuntza kaltetuak daudela. Hezbollah eta Iranen aurkako hainbat astetako erasoak aurre ikusi ditu Israelek bestalde, honen baitan Libano bombardatzea eta lurreko operazioak sustatzea aurre ikusten dute. Israelgo armadako estatu nagusiko buruak esan duenez, Hezbollah talde xiitaren aurkako operazioa hasi besterik ez da egin, epe luzerako operazioa aurre ikusten da. Bestalde, Tubos Reunidoseko langileek elkarretaratzea egin dute. Bilboko San Mameseko zabalgunean, Atletik eta Betisen partidaren atarian lan erregulazioa eta altzairutegia ixtearen kontrako jarrera azaldu dute. Gainera, borondatezko bajei atxikimendua emateko prozesua kritikatu dute eta zalantzak dituzte 300 bat langileek izena eman ote duten. Oier Bidaurrazaga enpresa batzordeko ordezkariaren adierazpenak jaso ditu EITBek. El día 29 de enero, sin saber nada del ERE, no había 301 personas que se querían marchar de la empresa. Por lo tanto, la voluntariedad de esas 301 que nos están diciendo ahora, pues yo las pongo muy en duda. Eta igande honetan Donostian egin den arrazakeriaren eta xenofobiaren aurkako 39. martxak errolda eskubidea eta bete beharra aldarrikatu ditu. 47 kolektibok egin dute bat Pasaiako azokatik abiatu eta Donostiako alderdi ederren amaitu den martxarekin. Besteak beste udalei malgutasuna, garrendasuna, irisgarritasuna eta talde zaurgarrienei babesa eskatu diete, honek guztiak ondorioak dituelako. Errolda falta bazterkeriara kondenatzea dela adierazi dute, osasun bazterkeria, bazterkeria soziala eta bazterkeria juridikora. Horrekin batera, inor ikusezin izango zen gizartea bermatzeko eta erroldak saltzeko merkatu lotxagarriekin bukatzeko modu bakarra, benetako errolda dela. Argi utzi dute martxan parte hartu duten kolektiboek. Eskubide eta bete behar bat dela gogorarazi dute eta gure udalerrietan giza baliabideak eta bizikidetzak kudeatu alizateko beharrezkoa dela gaineratu dute. EITBek Mikel Mazkiaran sos arrazakeriako kidearen aldarriak jaso ditu, gogoraraziz erroldatzea udalen ardura bat dela. Horrela, egoera zaurgarrian dauden pertsonei berme juridikoak bermatzeko. Udalak daukate obligazioi bat, hau ez da astu behar, eta baita ere eskubide bat denak erroldatutak, bizilagun guztiak egoteko erroldatu. Eta ez behar baten berri eman behar dizuegu ere, Baionako espetxean 23 urteko gazte bat topatu baitute hilik bere ziegan. Southwest egunkariak dioenez pasaden ostiralean topatu zuten gorpua. Arazo psikiatrikoengatik zeldan bakarrik zegoen eta bere buruaz beste egin zuen telefonoko kablea erabili eta urkatuta. Duela 4 hilabete espetxeratu zuten 23 urteko gaztea etxe bizitza bati egindako kalteak direla eta. Baionako kartzela 1881an eraiki zuten eta salaketa ugari izan ditu. Ordutik azpiegituraren egoera txarragatik. Azken hilabeteotan gainera preso asko daudela salatu dute eragile, zenbaitzuk ziega batzutan 4 preso ere badituztelako. Goizeko 10 eta diren honetan ez dugu aparteko gertakaririk nabarmentzeko Euskal Errepidetan, lasaitasuna berez hauek izan ditugu ordura artekoak. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Esan bezala ez dugu aparteko gertakaririk nabarmentzeko, lasaitasuna gaientzen da Euskal Herriko errepide guztietan. Eta jasoko du ere Iker Ibarluzearen eguraldi iragarpena. Asteari ekiteko eguraldiak egonkortzeko bidea hartuko du. Goizean hodei askorekin hasiko da eguna Kantauriar isurialdean eta bertan tarteka eta hemenka euri zaparrada txikiren bat edo beste emango da. Ezer handirik ezala ere leku askotan ateri egongo da eta eguerdi alderako gainera erabat atertuko du. Ego isurialdean aldiz ostarte zabala nagusituko dira goizean goizetik eta giro argia izango da eta arratsalde partean lurralde osoan eguraldi eguzkitsua nagusituko zaigu, naiz eta ipar partean tarteka hodei batzuk agertuko diren. Iparraizea nagusi izango da egun guztian zehar, tarteka bolada biziren bat utziz, bereziki kostaldean eta ondoren Ebro bailaran. Temperatura minimoek eta maximoek aldiz antzeko baloretan jarraituko dute, minimoak 1 eta 8 gradu bitartean errendituko dira eta barnealdean eta altu xamar dauden lekuetan eta ospelak diren lekuetan izozpuntu bat ere izango da. Maximoek aldiz, ipar isurian 12 eta 15 gradu bitartean joko dute goia eta ego isurian 10 eta 17 gradu bitartean temperatura maximo eta freskoenak, ohikoa den bezala, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz Erriberan. Guzti hauekin geldituko gara, eskerrik asko Lander. Eta joan aurretik gaurtuko ditugu beti bezala bigarren kafeako kideak Iñigo Asonsio eta Goiuri Ezeiza, egunon? Egunon. Egunon, Pegi. Zer moduz, hasi duzu astea?
Ondo esango dugu, hor gabiltza. Gaur korrika gainera Tolosatik pasako zaigu, gaur goizean zehar Garazika Estainorekin korrikaren ondik norakoa jarraituko ditugu. Bueno, asteburuan batzuk Bartzelonan korrika ibili gara, beraz, giro horretan, kirola, osasuna eta euskara eskutik eman da, peli. Ez da plantxarra, asteko. Parranda pixka bat ere egonda tartean ez pentsa, Bueno, denak ibili gara horrela, lasai egon. Irunen ere intzutela korrika eguna, eta justu, bihar gauean ere, bihar gauean, goizan goiz, 3, 4 aldera helduko zaigu korrika, baina, bueno, zorionez, lanera etorri horretik, korrika alditxo bat, nork esango luke? Gauza ederra da hori. Hori izango da biharko planetako bat, baina jakin nahi dugu, gaurko berriz nolako kontuak aipatuko dituzuen. Tira, maite dutekin abiatuko dugu beti bezala, bixi, segituan Garazika Estainorekin egingo dugulako konexioa, non dabil korrika eta zer girotan ibili dira azken urtetan, hori guztia ere kontatuko digu. Ondoren landerkornago izango dugu gurekin, gure sukaldariak 5. zaporearen inguruan hitz egingo digu. Umamia zure sukaldean, eta, hau lortzeko hainbat truko eta bestelako kontatuko dizkigu. Ondoren argi gorriak telesaiaren inguruan ariko gara Alex Merino sortzaietako bat den eta gidoilaria denarekin, eta arekin baztertuko ditugu sorkuntza prozesuko hainbat alor. Eneko Iturbe sekten inguruan hitz egitera etorriko da gurera. Sekta bat kokatzetik, sekta batzuk nolabait identifikatzeraino edo, eta azkenean, gaurko saioaren bukaeran puri-purian tarte izango dugu, hainbat proposamen, telesail barkatu, eta pelikulen inguruan, eta menu horrekin, eguerdik 12 helduko gara. Adi ongo, beraz, eskerrik asko? Eskerrik asko zuei. Eta gure partetik besterik ez, joateko tenore aldu zaigu, ondo segi, egun politxa izan, aio? Naiz irratia. Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera, zer modu zaudete, korrikarekin unkituta edo. Ni Bartzelonako korrikan izan naiz eta egia esan ederra izan da. Hemengo irudiak ere ederrak izan dira, Iruña jendez eta kolorez beteta euskararen alde, travestien kilometroa, euskalgintzaren kontseiluko lekukoa eskirotzen. Ikusi dut gainera TikTok kontu bat dagoela korrikako erorikoak elkarra banatzen ari dena. Gaiztoak zarete honetan. Euskeratik baldin bada onartzen dugu, ezta? Fandango berri bat bezala, iraia berri baten bila. Korrika, arranduaren egaldia, lumadi berriaz. Korrika, irrintzi zarra da hogaztetan, gailur berrietan. Basurdearen aztarna gara, elorretatikan, agurain aldera, larruzera Bagoizan, lainotu xamarra egongo da, baina egunak aurrera egin ala hobera egingo du giro paregabea korrikan aritzeko. Bai, baina baliteke kantauri isurialdean anemenka euri apur bat egitea. Hori bai, temperaturak berdin jarraituko du agian apur bat beherago. Ipar mendebaldeko eta iparaldeko haizea ibiliko da. Eta bihar, asteartean giro eguzkitsua itzuliko da eta temperaturak gora egingo du, balio altuenak 18 eta 20 gradukoak izango dira. Hurbilegi gaude, gezurretarako. Hurbilegi gaude, baina
edo zein etxetan